Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, iritsi gara lan astearen erdira. Asteazkenak aste hasiratik urrundu eta aste burura begira jartzen gaitu. Eta horrexegatik maite ditugu asteazkenak. Gureak ez du berdibiderik. Astelenetan gaizki, astelena delako. Aste artean okerrago, aje egun ofiziala delako. Ostegunean jada, asteburuaren atarian, eta ostiralean zoramena. Nik orekaren eguna deitzen nion asteazkenari, baina zu jada asteburuari begirakoen taldean sartu duzu. Bizitza betaurreko baikorrekin begiratu behar dugu, eta horregatik jarri dut asteazkena asteburuari begira, Julen. Bai, zuri edozein aitzake balio dizu. Aitzakia bila jarraitu, eldu leku txikiei ere, eusten trebea gara. Aitzakia gutxi behar izaten du heziketa ona duenak, Julen. Gaur da justu heziketaren nazioarteko eguna. Gizarte justuago, berdinago eta buru askiago bat izateko tresna eraginkorra. Heziketa inklusiboago, parekideago eta kalitatezkoago bat lortzeko helburuz, 2030erako munduko haur guztiek lehen eta bigarren hezkuntzarako doako sarbidea izan beharko lukete. Munduan eskolaratu gabeko 250 milioi haur eta gazte daude. 617 milioik ez du oinarrizko matematika ezagutzarik egunerokotasunean moldatu ahal izateko. Beste alor askotan bezala, garapen maila baxuena duten herrialdeetan aurkitu genitzake eskolatze daturik okerrenak. Tira, gai ez aldatuko dugu. 1935 joango gara eta Amerikako estatu batuetako Virginia estatuko Richmond hirian kokatuko gara. Bertan saldu zuten lehen aldiz, garagardoa lata batean. Amerikan Kan enpresa 1909 ari zen garagardoa latetan saldu nahian, baina gas karbonatatuaren gehiegizko presioak latak lertu egiten zituenez, neurri hartu ezin da zebiltzan. Ze aukera galtzea ez, Amerikan deitzea zegoenean, Julen? Bai, baina bueno. 1933an lortu zuten helburua eta 35ean Gottfried Krüger izan zen garagardoa latetan merkataratu zuen lehen marka. Aurrerapen handia izan zen. Besteak beste, garagardoa azkarrago ostea ahalbidetzen zuelako. Inigo, 1935 esan duzu ezta? Bai. Konparazio batera, badakizu Espainian noiz sartu zen lehen garagardo lata? Ez du jakin nahi ere. 1976an, atera kontuak. Atzera dut genbiltzen, orduan eta akaso oraindik ere bai. Hogei garagardo beltzetan genituen, ta kriston mozkorra hartu genuena, buruzagiek momentu hartan jotzen zuten, iruztaren giroa airean zegoen. Teknologiaren alorrean ere mugarri izan zen gaurko eguna duela 40 urte. Apple etxeak Macintosh 128K ordenagailua merkataratu zuen. Salmentara atera zuen lehena. Erabiltzaile interfaz grafiko bat eta xagu bat erabiltzen zituen komando lerroaren ordez. Mac produktu gama gaur egun idazlekuko oinarrizko Mac Minitik Mac Pro Server bezalako maila ertaineko zerbitzakailuetara aldatzen da. Mac sistemek merkatu helburu nagusi bezala etxea, heziketa eta kreatibotasun profesionala dituzte. Macen ekoizpena integrazio vertikaleko eredu batean oinarrituta dago, non Applek bere hardwareko arlo guztiek eramaten dituen eta bere operatze sistema propioa sortzen duen Mac guztietan aurre instalatuta datorrena. Inigo bi bandotako herri omen gara. Entzule galdetuko digu, zeu zer zarete, Android edo iOS? iOS, zenbat diru gastatu dugun hemen Applean. Ordena gaiu batek baino behago egiten badu, diruagatik, famagatik, sexuagatik, frustrazio alde alda, zure juntasunean inarra izan nahiko nezara, bela zurietan okurritzen zaizkira.
teknologiatik musikara egingo dugu gaurko egunez jaio zen 1957an Warren Williams Zevon musikari estatu batuarra. Bizitzarekiko ikuspuntu berezia zuen eta horrek beren musika iluna eta zikina izatea eragin zuen. Bizitzan zehar, dibortzioak, alkolarekin arazoak eta beste gora bera ugari izan zituen, baina aldi berean garaiko musikariek estimo handia zioten. Bob Dylanek, Jackson Brownek, Neil Youngek edo Rem taldeak kasu. Bere ibilbidean 18 disko argitaratu zituen, 79. urtetik 2003ra. Ziurrenik bere arrakastarik handiena Excitable Boy diskoko Where the Balls of London izango da, Martin Scorseseren The Color of Money pelikular soinu banda sartu zena. 2002an biriketako minbizia atzeman zioten eta hil aurretik azken disko bat ere egin zuen, 2003ko irailaren 7an hiltzen arte. Musika tristea egiten zuela esan duzu Inigo, baina abesti hau behintzat doinuz ez da oso tristea. Walking through the streets of Soho in the rain, he was looking for the place called Lee Ho Fooks. Gonna get a big dish of beef chow mein. Ahoo, where was London? Ahoo, ahoo, where was London? Barkatu Julen gure gidoian etenaldi egitea baino, hau ez da pixkat Sweet Home Alabama bat? Bai, pixkatez, bada. Better not let him in. Gauza xelebre, Mutilated late last night. Werewolves of London again. Sweet Home Alabama. Guztiz. Atlantikoa zeharkatu eta etxean kokatuko dugu urrengo efemeridea. 1883an euria egin du orduzkerozik, gaurko egunez jaio zen Tafaian Elisa Uriz Nafarre irakasle, pedagogo eta ekintzailea. Bere ahizpa Pepitarekin batera pedagogia berritzaileak sartu zituen Kataluniako hezkuntza sisteman. Frankismotik iesi borroka antifasistan aritu zen eta baita aldarrikapen feministetan ere, Frantzian erbesteratuta. Alemaniaren okupazioaren aurkako erresistentziako lehen taldeetako kide izan zen Parisen. 1934ko uztailean gerra eta fasismoaren aurkako nazioarteko emakumezkoen batzordeak antolatutako mitinean parte hartu zuten, Angela Graupera eta Lina Odenarekin batera. Urte bereko abuztuaren 9an Dolores Ibarruri eta Irene Falconekin batera, Parisko Mutualite delakoan ospatutako gerra eta fasismoaren aurkako emakumeen mundu biltzarreko Espainiar ordezkaritza osatu zuten. Bigarren Errepublikan erantzukizun handiko karguak bere gain hartu eta 1936ko gerran izandako borroken ondorioz desplazatutako milaka familiari eskaini beharreko laguntza antolatzen aritu bazen, antzera lagundu zien Frantzia hegoaldean sakabanatutako kontzentrazio esparruetan pilatutako errefuxiatu errepublikarei. Eta Parisko eskualdean nazien okupazioaren aurkako lehen erresistentzia taldeak osatu zituen. Alemaniako Errepublika Demokratikoan hiltzen 1969an. Historia ikaragarria dute bi aizpek eta tira badago liburua Pioneras, historia y compromiso de las hermanas Urizpi, benetan gomendagarria zaizuena. Eredu izan ziren eta harro gaude. Omendu nahi ditu emakumeena, itzaletik irtetzen hausartu zirena, torero izateari utzi ziotela, jardin handi hontako lore ederrela. Bueno, Inigo, gaurko menua aletzen erasi beharko dugu, ezta? Hasi beharko dugu horrelako batean, plater nagusi modura, nogen taldekoak elkarrezketatuko ditugu, gure elkarrezketa akustikoetan. Aben Zirkel azken diskoa xehetuko dugu, eta kantu pare bat ere eskatuko dizkigu hemen akustikoan eskaintzeko. Bestetik, Bartzelonan abian jarri duten izena dut proiektuaren nondik norakoak ere ezagutuko ditugu. Eta Josune Belez den Mendizabalekin txiribuelta emateko ere prest egon beharko dugu, ez dakin nondik etorriko zaigun. Bada ezpada ere, lotu gerrikoa. Urtarriak 24 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete!
Zuekin jaun Andreok Julen Goikoetxe Orbego zeu, non Julen? Baita zui ere. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 7 eta 9 garrena du, urtarriak 24 barkatu, goizak 10 eta 18 minutu izango ditu 6 segundo barru, eta hemen txesan digute, koreografian 10 gubi zuekin bat egiteko asmotan. Katxondo esko xamarre, koreografiaren inguruan, Ez uste nahiko serio esan dutela, Bai, Akaso sinkronizauta gabiltza? Bajo eta baterian nahiko sinkronizauta izaten gara, Julen. Bai, hor bai, baina dantzan. Komeriak. Tira, Julen, hemen esan dute, serio zijoala gure koreografia marrako izan dela. Ba, eskertzen da, Eskertzen da, sinistu egin beharko dugu dantzarako ere balioko ez. Ez. There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart. And our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. Love is the answer, at least, for most of the questions in my heart. Like, why are we here and where do we go? And how come it's so hard? And it's not always easy, and sometimes life can be deceiving. I'll tell you one thing, it's always better when we're together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars and we're together. Well, it's always better when Jack Johnsonen Better Together kantuanekin abiatuko dugu, elkarrekin hobeto, eta egia esan elkarrekin hobeto gabiltza. Hemen txataren goxotasunare ikusi ze, egunon dio Edita Brokosek, egunon gaztiak indiokerrek, Goiuri gogoan zaitugu jijiji animo, eta ea laizter sendatzen zean, ze bi hauen txiste txarrekin, en fin, jijiji, aios. Non esan du hori? Indiokerrek. Txiste txarrak, Vale. Egunon dizuela, eta bihar arte. tonight. But I know that they'll be gone. Nekan altzelek dio egunon zorionak, broma da ebikote hau pasuek dio indiokerrak. Tira, bueno. Laizter kulturzasteran nobedadeak dio horkak, ara, vale, nobedadea datoz, indiokerrek ala zorionak, horrentxe kontatuko izuegu zergatik zorion mezu hauek, ez dago oso garbi. Aupa, errobitaldearen informazio jakin dezue, Goiuri, inauteritako bueltatuko da. Bai. Informaziorik ez dugu jakin errobirekin, omenaldia datorrela bai, beraien zuzenekoak ze puntutan diren edo hori ez dakigu, baina tira, galetuko dugu. Edita Brokosek berriro esan du kaixo, berriro ere zuri kaixo, eta hemen gure dantzatxoarekin katxondeoa, baina gora Jack Johnson zer esango dizuegu, gora zalantzarik gabe Jack Johnson ondia. Together. It's always better when we're together. Yeah, we'll look at them stars and we're together. Well, it's always better when we're together. Yeah, it's always better when we're together. And all of these moments just might find their way into my dreams tonight. But I know that they'll be gone when the morning light sings or brings new things. For tomorrow night you see that they'll be gone too. Too many things I have to do. But if all of these dreams might find their way into my day-to-day scene, I'd be under the impression I was somewhere in between, with only two, just me and you. Not so many things we got to do, or places we got to be. We'll sit beneath the mango tree now. Yeah.
Tira, hemendik zoriondu gaituzte txatean eta ez ustean harrapatu ere, nik Julen zalantza daukat, ea norbaitek argitzen didan, zebai, 5 urte dira, artefaktuak kontatu digu, urtarriaren 24 batez, naiz irratia martxan jartzeko aurkezpen ekitaldia egin zela. Ez dakidana da, emisioa zen momentutan hasi zen. Nik ez? Eta noski, zuzenan ari gara saio bat egiten, ezin dugu bilatu, baina tira, gaurko egunez bideratu genuen hau, zorion mezuak justifikatuta daude. Ez orionak, orduan. Emisioa noiz hasi genuen irrati modura, hori ez daukat nik egin garbi, baina laizter norbaitek argituko digulako esperantzan nadire. Sleeping next to me, but there is not enough time. Julen, eta maite duten tarteari leku egin barko dio horrelako baten? Nik pare bat, maite dutez bat eta maite dut bat. Maite dutezarekin hasiko naiz, motxean. Egun hauetan ari naiz ulertzen eta sufritzen, zer esan nahi duen, peor que un dolor de muelas. Aira! Nere bizitzan sekula ez dut agineko minik izan, eta duele egun pare bat edo hasi zitzaidan, gerra ematen, eta ez da xamurra, gauzak diren bezala esan da, den esaten hasita. Baina janaria xamurra izatea alde. Alde, hori, ondo, jode, goiz esnatu da dabil horremen jendea. Eta hori, tira, konponbidearen hasiera jarri diogu, beraz, ez da asko luzatuko, baina, beti jendearen entzuten diozu ez, agineko mina txarra zela, eta horrelako gauza, baina niri tokatu zeite egun hauetan, eta esan dezaket, ez dela gauza xamurra. Hori batetik, eta bestetik, maite duta da, historiatxo bat, lehengo iragan ostirala izango zen, ezagun batekin topatu nintzen, eta esan zidan, atzo Realak Bigon jokatu zuen kopako partidu ikusteko asmoa zuela. Zegin zuen Reala bide batez. Irabazi egin zuen. Irabazi. Eta esan zidan, astezkenerako hartu diat hotela, eta esan nion, partidu aste artean dek, eta esan zidan, xiliko nahi. Noizko hartu zuen? Beak astezkenerako zeukan, gaua, zuen asmoa partidagunean bidaiatu, partida ikusi, lo egin, eta urrengo gunean bueltatzekoa. Baina berak uste zuen partida astezken antzela, orduan hotela hartuta zeukan astezken gauerako, eta partida aste arte zen. Eta hori esan nionean hasi zitzaidan, eske aste artean ezin dia joan, semeari esan da neok bio jungo gehala, guaina berze aurpegi jartzen zidaken, eta geroztik ez dut ikusi, eta atzo... Beraz ez da gizartean gatuken. Atzo telebista pizturen partida ikusteko, eta antxe zeban armailan, aita semeak antxe zeuden, desanen, moldatu da beraz. Laguna ja pixkate gazetasunetik urrunduta daukak, ez da? Bai, ez da gazte-gaztea. Nintzen pentsatzen Julen garai baten, partidua ikusi, parranda luzea egin, eta gosari ondo luzatuta, hoteleko txekina egiterako urrengo egunea egokia dela. Etzen... Ja, adin bat dauka lagun honek eta... Pentsa, hotelen kontu hauekin ere ondo pentsatu behar dira gauzak, zuk hartu duzu hotela aste arte gauean, partidu ikusi, parranda egin, Bigon egongo da, non parranda egin aste arte buruzuri batean ere, batez ere partidu baten ostean. Eta goizeko 7 iritsi zara etxera, ondo luzatuta. Gosaria egin da, akaso 8. Egun senti ederra, ez dakit, nola ibeliko den giroa, imaginazu eguzkipean, eta etxera hotelera iritsi zarela. Eta, tira, hotelera iritsi eta 12etarako hotela utzi behar. Jesu Kristo najeakin, loik ezinik, eta kale gorrian. Ez alda hobea ondo luzatu goiza, eta asteazkenen goize eguerdiko 12etan pixkatola raspatuta ordubik aldera, txak, hotelan sartuta orduan jala, sailu egin. Pixkat, pena itxuran agertu 12ak aldera, eta gaua luzatu zaigu, eta... Ez da ituanik. Kusiko, kaldetuko dio, eta bertzen muzibili ere. Bai, bertzen, akaso hotelera dituta aldatu diete, auskalo. Ez dut uste parandan ibiliko zirenik, Ez, horregatik, baina hotela asteazkenetik asteartera, akaso... Han baldin bat zeuden, aldatu dieten seinale. Baina grazia horrek egin zen telebista piztu eta... Hori aukera bada, beste oraintxe hotel atarian egotea, bertara sartzeko eskaeran. Ez dut uste, baina akaso bai. Hemendik Ander Zubilagak egunon esan digu, eta momentu edo bide batez gogorarazi guke zozketa preste dugula, eta zozketa egin behar dugula, baina maite duten tarte bukatzerakoan egingo dugu zozketa. Oraindik, azken uneak dituzue, zuen mezuak botatzeko, eta mezua botatzeko bidea, erresa da, erantzun behar diguzue, Estatu Batuetako zein hiritan erosi zuen Ander Zubilaga gitarristak bere Gretsch gitarra, eta parte hartzaileen artean, ez asmatzaileen artean, beraz batek asmatuko balu azken momentuan papertxoa gehiago sartu beharko genuke Julen. Sartuko dugu lasai. Bi sarrera irabaziko dituzue, zozketako irabazleak bi sarrera irabaziko ditu, ostiral honetan Ander Zubilagak Tolosako Topiken arratsaldeko 8etan eskainiko duen bere estreineko kontzertu hortarako, esan Julen? Erantzuna egresia dela esan dago?
Erantzuna? Egresia dela. Egresia dela, wow. Ez ezta? Etxegon esan da. Eta gero, adibidez, gauza bat oso ondo egin duela hemen norbaitek. Eta esan, ni ezin ez kontzertura joan, baina uste dut hau dela erantzuna. Eta baita asmatu ere, baina berak esan badigu kontzertura ezin duela joan, ez dugu guk katilloan sartuko, eta horrek ere asko errazten ditu gauzak. Eskertzen da. Zegero, bestela ari egokitu, eta eski ezingo dut joan, eta bigarren baten bilei eta gauza horiek, tira. Handarrak dira haupa Julen ona. Hombre, Anderrik gustatzen zaio, Anderrik horrelako gustatzen zaio. Bai. In some ways they remain the same. And as my mind begins to spread its wings. Josune Belez de Mendizabal Fernández de Garaialde, egun on deizula? Egunon, zen moduz? Ai, zu ondo, tagu? Zuek ondo, bai, hemen nengoen, entzuten, eta aldi berean zertxo baitere egiten, aurreratzen bakizue. Ja, osasunaz ondo, gabiltzan garaionetan, Julen, ostras, esan duzun hori, Minetako mina. Nik ez du sekulan izan, olakorik. Ea, opa dizutez izatea, Ja. Bai, entzun dut, nebak askotan izan du, eta loa ere kentzen du horrek, Bai. Bueno, pues hemen txenago, txiribuelta partikular. Txiribueltaren aurretik zein da zure maite duta, Josune? Ai, nire maite dut, jolin. Ez duzu pentsatu, Bai, pentsatu dut, begira. Atzo izan nintzen, ez dakit jakingo zuen, baina kontatuko izuet, dana testu inguruan jartzen dut nik eta Ondas de Jazz izeneko programa egiten dugu Gasteizen, egiten da kontserbatorioan, Jesus Guridi kontserbatorioan, hilabetean behin. Eta atzo, kriston kontzertua ikusi genuen, Diego Amador izeneko kompositore, artista, musikari, multi-instrumentista izeneko, Amador, Raimundo Amadorren familiakoa, ez? Eta gozatu genuen pilo bat. Ni holakoetan, beti goaz pixkat, ni behintzat, ez duzula molestatu nahi, ez? Bada jende oso prestigio handikoa eta nazioartean ibilitakoa, eta, zuzoaz zure kazetari lana egitera, eta esaten duzu, zenbatean igual galdetuko zioten gauza bera, ez? Oni. Eta ni noa, ez dakit, 11. galdetzera edo. Tipoa brillantea da, autodidakta da gainera, jotzen du dena berak bakarrik, hau da, eskenatoki gainean zegoen pianoa, bateria, tekladuak, bajua eta gitarra. Eta gero ordenagailu bat, egiten zituen lupak eta bestelakoak, eta hor txibilizen bera bakarrik, ordu eta laurdenez edo, bere zea berria aurkezten, Naranjosen la Luna, eta izugarri gozatu genuen. Eta nire maite duta ez da hau bakarrik baizik, eta olako pertsonak ere, zergatik ez, baina ze jatorrak diren, ze atsegina diren, eta zelako harrera egiten dizuten batzutan, zuk beraiei egin beharrean, beraiek zuri, oso irekia, oso gustora ibili ginen atzo, Ondas de Jazz honetan, eta nik uste dut publikoak ere gozatu zuela, hor Instagramean jarri dugu olako, ni gauza hietarako jazz naiz ikusten, baina selfie hoietakoa publikoarekin, eta... Eta, oso gustora, orduan, honekin esan ditu dela da, tipo marabilloso bat ezagutu genuela atzo, bai musikalki eta bai pertsona bezala. Ze ona, nik musika pixkatekin ere kokatuko dut, nire maite duta. Zer da, Julen? Harrapatu nauzu. Oraintxe asmatuko duzu. Hau inotikitako bestioa da? Troikaren etinkarnatus orkestaren bertsioa. Ez dut oraintxe gogoan nor den sopranoa? Entzulen batek balin badaki lagun ezagula, baina bai, inauteri giroan kokatu nahi dut nire maite duta, ze maite ditut inauteriak, kriston txapamango dizuet urrengo 2 astetan, hori geratzen da inauterietarako, eta oraindik ez dakigu bigarren kafeko inauterizaleok nola osatuko ditugun bigarren kafeak eta bigarren ajeak inauterietan zehar. Baina, kontua kontu, duela gutxi lagun batek,
askotan aipatzen dut lagun hau, egia esan gauza asko kontatzen dituena. Kontatu zigun garai batean, pixkat aldaketa klimatikoaren zantzuetako bat izan daiteke. Hemen kontua da, Julen eta Josune eta entzuleok, inauteritan batzutan hotz handia egin duela. Bai. Elurretan nik oroitzen ditut, inauteriak, belauna eraino elurra genuela, zaharragoek oroitzen dituzte asko ziraganeko garaitan, elurra lepo egindako garaiak, orain elurrak gutxitan zuritzen du hemen Tolosan, baina tira, tarteka zertxo bai botatzen du. Nik belaunerainoko elurra Tolosan uste dut azkeneko zinauteria haietan ikusi nuela. Baina, hotza gogorra egiten zuen, garai batean diote orain baino gehiago. Eta horren erreferentzia da, haizezko instrumentu batzu jotzean, trompeta kasu, txistua barraiatzen da, azkenean nahi gabe, listua tuboetatik barrena, odietatik barrena, eta listu hori izoztu egiten zen, eta pistoiak ezin jetxita, trompeta jotzeko pistoiak, hiru atzekin dauden botoitxoiek, beraka zapaltzen direnak, pistoi edo balbulak izaten dira instrumentuetan, pistoiak ez, pistoi edo giltzak uste dizena direla, ez, izan dutela. Pistoiak izoztu egiten ziren. Orduan, irizezan momentu bat, ezin zutela trompetistek, eta akaso trombonistei ere bara izoztuko zitzaien, eta ezin zuten jotzen jarraitu, eta zer egiten zuten? Tabernetako sukaldetara sartuta, barkatu, txarangagoak eta aldeu pixkat berotu instrumentua. Eta horren, sukaldeetako ontzien ondoan instrumentua jarri, pixkat berotu arte, pistoiak berriro gora eta bera zebiltzala ziurtatu, pixka bat listuak endu eta garbitu, eta berriz ere jotzera ateratzen zirela. Pentsatu nuen da zen, argazki bat balego, lau pabos musiko, sukaldariaren inguruan, han eltzeka babarruna euskalo zegon ziteken sukaldean, eta pistoiak berotzen kanpoan -5 grado egiten dituelako, irudi ederra litzateken. Baina irudien faltan hitzak dauzkagu, eta, diote irudi batek 1000 hitz baino gehiago balio duela, kasu hontan guk 1000 hitz irudi hori nolabait zuei helaratzeko, ze argazkirik, ez dut nik topatu, naiz eta saiatu naizen azken egunetan, ea nonbait bazegoen, akaso nonbait egongo da, ez da bilaketa erresa, baina inauteritako argazki mitikoen artean, inorko horrelakorik akasi izango du, galdetu beharko diegu herriko argazkilari zaharrei. Bide batez, guk irrati egiten dugun laborategi honetan, garai batean, laborategi bat zegoen, argazki laborategi bat, eta haiek akaso izango dituzte, horrelako argazkiak. Tabernetan edo, tabernetako gira akaso izango dute. Baina gauza kuriosoa iruditzen zait, bai. Aizue, zozketaren unea iritsi zaigu eta Ander Zubilegaren ostiraleko kontzerturako sarrera bikoitzaren garaian norden kontatu behar dizuegu. Hauxe izango da, Nogendarrek euren bidea egiteko izango duten kantua. Gurean izena du, Ander Zubilegaren diskoan bertsioa ez da berdina noski, itxaso, pentsa, banda guztia. Ostiralean arratsaleko 8:00 barkatu izango da kontzertua Tolosako Topikaretoan, Julen, eta sarrera bikoitzori irabaziko duena nor den baldakigu. Entzule, nasten ari garela, Antzeko soinua egiten dute. Nendago, Iker Zubi. Iker Zubi, Ander Zubillaga, Iker Zubi ez izango balen guzua. Hemen ikusten dugu musikari bat dela, Instagrametik idatzi dugu, Iker Zubi 80. Letra desastra dugat, ez ere guzteko beha da. Iker Zubizarreta, da sarreren irabazlea, ez Zubillaga. Iker Zubirekin, Ander Zubi, Iker Zubi. Iker Zubizarreta, zorionak oraintxe Instagrametik idatziko dizugu, entzuten ari bali mazara, jakin, sarrera bikoitzaren irabazlea, zu izan zarela, jaija ez, baina laguna da. Lagunak kontzertetan gertu izatea gauza ederra da, eta Iker Zubizarretak aukera izango du, bertaratu eta bigarren kafeari eta Ander Zubillegari esker, kontzertuaz gozatzeko.
Eta bide batez esango dizu hemen jendeak, New Orleansen erantzun dute askok. New Orleans izan zen bidaiaren abia puntua, baina etzen New Orleans izan. New York esan dute hemendik, ez New Yorken ez dakit ander egon den, baina gitarran ez zuen erosi. New Orleans dio isakarrutik, gaizkia bil, gitarrista ondia, baina memoria txarreko gizona. Hemendik esan dute, Aidahun, ez? Aidahun, earki, ongo gineke orain 20 gradu zero azpitik izango dira bertan. Trompetak kongelatuta. Bai, baina giro euskaldun goxoa dago. Eta New Orleans gehiago esan dute hemendik, baina gehien txuenok, batzuk askok ere ez duzu gehienek ez duzu asmatu, baina batzuk bai, asmatu duzu. Nashvilleen izan zela, Music City esan zuen atzo handerrek pista bezala, eta Nashvilleen lortu ez, erosi egin zuen, ondo ordainduta gainera, bere Grexe gitarra. Beraz, Iker Zubizarreta izango da kontzertuko bizarreren irabazlea. Eta hau esan da, goizak 10:28 dituen honetan, bagoaz aurrera, txiribuelta egitera Josune Belez de Mendizabalekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Josune Belez de Mendizabal barre batean gabiltza hemendik, ez dakite inoiz kontatu dizugun, edo badakizun Julen Goikoetxea horbe oso eta biok oso ziklismo zaleak garela. Eta asteburuan ziklokros mundiala izan da, ni Iruñan egon, Julen ez da ginuntze bien, etxean edo. Baina WhatsApp ezari ginen komentatzen jokaldia, eta orain esan diot, eskerrak ezkaren ziklokrosari buruz izketan hasiz, bestela egoizeko amaigak eman, eta Josune oraindik hemen hitzik esan gabe izango zen. Bai, arraroa izaten da, ezta? Ezagutzen hauenak ez da ondo, jolin, neska honek ez badutzik egiten da, beste batzuk gehiago egiten duzuelako, mutilak. Ez, baina oso gustora nabil hemen zuekin, gainera, streamingen bidez ere gozatzeko aukera dugunez, zuen arpegitxoak ikusten, eta egiten dugun, eta hori dana, osake, eta ziklo, niri ere, badakizuen bezala, bizikleta zibiltzea asko gustatzen zait, ez dakit ikusten den horratzean, ez? Ikustu duzue hor? Horrekin bidaiatu izan dut asko, urte askotan. Baina, beste 3 bizikleta ere baditut. Ziklokrosekoa justo ez, baina, gravel, gero errepidekoa, eta gero hemen hirian ibiltzeko. Gravelko bizieta dukazu? Bai, eta aurten egin dut, kriston buelta inigo. Nire nengoen pixkat urduri, zen nengoen entrenatu gabe, eta Burgosi eman genion buelta, provintziari, eta, ostras, baitu portu batzuk, Hala, tipitapa, eta gustora, bidaiatu dugu oso gauza gutxirekin, zenaiete alforjekin, ez? Zelan deitzen da, baipakin, horrekin, eta oso pozik egia esan, fundituta ailegatu nintzen lehenengo egunean, ezin nuen hitz egin. Ateratzen zitzaidan olakoa gotxa. Imaginatu, baina, 100 eta 100 piko kilometro egin izan ditugu. Egunero, orduan, hortxe. Zena, bikepakin esan duzu hori zara, eserlekuaren azpian doan gauza luzeska hori. Hori da, olako izenekin ez da batzutan ingeles ez dana, hori da. Poltxatxo txiki. Bai, poltxa txiki bat, eramaten duzu oso beharrezkoa duzuna, beste kulote bat aldatzeko, hortzetakoa, txankla batzuk baldin bazoaz kanpin batera, eta ezer gutxi, lehorgailurik ez, eta olako gauzak ez, hori ere ikasten da, ez? Plantxak ere ez da, Josune? Plantxak ez da ere, nire kasuan kiskurra hoi dituan enean pozi bizi naiz. Ez dakizu den, belainoa dagoelako, ezetasuna edo txika natural, hasi. Izu, baina horrelakoetan, zer egiten duzu? Bizikleta hartu, eta jakin lonon egingo duzun, eta beraz ez duzu kanpin den dat horrelakorik ematen, pentsatzen. Hori da. Ze, inoiz gertatu izan zaigu, urteak, horregatik diot ikasten goazela, ez da? Junginen Frantziara, eta junginen, hor bai alforjekin, eta eraman genuen kanpin denda. Ez genuen erabili, kanpin denda, Frantzia osotik, paseatu genuen, baina gero, olako igual, bungalo, edo gauza merketan ere lo egiten genuen, batez ere, neke ailegatzen ginelako, eta gogorik etzegoelako kanpin denda hori jartzeko. Orain, grabelarekin, ez, zinduzu hori dana eraman, esan bezala, horre, justo eserlekuaren azpian, poltsa txiki bat da, eta aurten bai planifikatu dugu, esan, bai ala bai, eta hori, zuek ondo dakizue, baina bada, esaten duzu, gaur ateatzen naiz goizeko 8:00, eta berdin dio, ze pasatzen den, esan nahi dut, ezin dut momentu baten erabaki, zeneke, hemen geratuko naiz, ez, dauzkazu, 100 kilometro edo denalakoa,
punta horretaraino. Orduan, dosifikatu behar duzu ere energia hori, indarrak, motivazioa, bueno, nik asko gozatzen dute, nire buruare ezagutzeko modu bat da, eta noraino ailegatu gaitzezkeen ere ikusteko, ez? Ze batzutan, nik hori nuke egingo, Julin ez duzula egiten, hombre, beste aldean baldin bakazu babarrun platera zain, hombre, basoa zela. Adostasunera iristea ere taldean hor, ez da, esan nahi dute, etapak zehazterakoan, sasoi puntu eta motivazio eta nagitasunaren arabera ere, nik uste dute 80 kilometro egiten nahikoa dela, ez, gaur etapa horretan 120 egin behar ditugu, eta behin helmuga zehaztu duzula, iritsi egin behar da bai edo bai. Hori da, bai, eta hori adostearena, klaro, nik etxean esaten nuenean, amak esaten zian, baina nora zoa 100 kilometro egitera, edo beste batzutan egiten dituzu 150, baina ez dira kilometroak, baizik eta nolako ibilbidea den, klaro, ez da gauza bera. Hori, jutea lauan, edo gora eta bera, ez? Horre, hankak, azkenean, bai, petatzen dira pixkat, baina bai, gozagarria, eta bueno, pixkat beldurrarekin jo nintzen aurten, ze bazien urte batzuk ja bizikleta nuela hartzen, baina jolin, sorpresa handia hartu nuen, esan nuen, bueno, posible da. Así que nebau zue bizikletari buruztik, begira, zuek ez duzu hitzekin, baina ni, ala, bla, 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 txor. Ez. Pues. Patri postari entzuten ari gara, eta horrek emango digu bidea, gaur txiri bueltan murbiltzeko. Patri postaria, katu pintxoarekin, txori eta beste, nire lagunekin, oso zorion juda Patri. Patri postaria, gogoratzen duzu ezuek, igual gazteagoak zarete, eta... Bai, ez duzu gogoratzen. Bale, hau izan zen, 80. hamarkadan, EITB-en bota zuten fikzioko, marrazki bizidunak, eta hau zetorren BBC-tik, erresuma batutik, Postman Pat izenekoa, eta niri betidanik, ez dakit zergatik, ni hor oso txikian nintzen, 3, 4, 5, 6 urte, eta asko gustatzen zitzaidan. Ez dakit zein den erabiltzen duen teknika, besten stop motion edo nola, baina mugitzen ziren nola marrazki batzuk, eta oso polita, ez? Egia da, direla, gu ikusten ari gara, ez dugu elkarbanatu, baina ez dakit nola ditzen zaion honi. Ja, ez dakit, eta ez dut uste ez ere plastilinazkoa dienik. Gaur ikusi dudanean, esan dut, igual, nere buruan hori geratu zen, ez? Plastilina bezalakoak, eta Patri postaria oso jatorra zen, eta zijoan bere furgoneta laranjarekin, eta gustatzen zitzaidan eri hori pixkat idealizatua daukat nik postariaren lana, ez dakit, zuei ere gertatzen zaizuen hori? Postari lana gustatuko litzaizuek zuei egitea, edo ikusten duzunean hor postari bat doala txirrinak jotzen, eta ni naiz, orain txerantzungo dizut, baina Spiderman dara egiten digo, stop motion da, baina ez da plastilina, figurak dira. Txikitan asko gustatzen zitzaidan. Horrek esan nahi du, bigarren emisio bat egon zela 80ko hamarkada, baina desente beranduago, ze Spiderman der jaioko zen 2000ko hamarkadan, edo 80ko hamarkada bukaeran, ez dakit, hor nun bait. Beraz, esango digu, baina, eta postariaren lanarekin, egia esan, nik ikusten diot olako puntu erromantiko bat, eta niri ere atentzioa ematen dit, izatez duela hilate batzuk postarien nazioarteko egunean, elkarrizketatu genuen postari bat, eta har kontatzen zigun pixkat, herri ez oso handi bateko, herri ertain bateko postaria zen bera, eta, atsegina zela, da jendeak eskertzen zizkiola lanak, eta, berak urte gutxi zeramatzan gainera, etzen bizitza osoa postari lanetan zeramatzan pertsona bat, ez da azken 5-6 urtetan nola aritu zena, eta, iasan, nik, gustatzen zaitu, ofizio bezala politik usten dut, ez dakit. Gero askotan badu beste alde hori, ez, jendeak eskertxarrekoa bezala, ze abazoa, atarietara jo, txirriña jo ez dizute zabaltzen, berriz itzuli behar duzu, edo utzi behar duzu jakinerazpen bat, eta gero joan behar du gutun hori hartu behar zuen pertsonak posta bulegora, eta betiko arazten da, eskordut egonekin nik ezin dut, eta eskertxarreko alde hori ere badu, baina ikuspuntu romantiko horretatik begiratuta, eta bada zerbait. Ni kontatzen dizuet hau, ze gaurko txiribuelta hortik handoa, ez? Kontatuko, ez dakit nondik hasi. Bi anekdota ditut, eta gero
postarekin edo, bueno, paketekin gertatutako zerbait, igual akaso hau ere entzun duzu, Gasteizaldean. Bueno, lehenengoa, begira, nik, bueno, izan ziren hilabete batzuk, nire alea, hau da argitalpen bat hemen Gasteizen Araban egiten dena, nuela jasotzen, eta esatu nuen, zehar raro, bueno, portalean obretan ibili dira, eta esan, igual akaso postaria despistatu da. Bueno, eta etzen ailegatzen, eta orduan aleako kidei, esanien, baina ze gertatzen da, nork banatzen du hau, eta korreosek egiten du, digo, orain arte urteak dira jasotzen duela, eta orain ez dut jasotzen. Bueno, hor konturatu nintzen, ibili nintzen buzoi berriak ikusten, postontziak, eta konturatu nintzen, nerian sartu beharrean ondokoan sartzen zutela. Eta orduan, aleako lagun batek esan zian, bizi lagunak izango dira, gero bueltatzen dutela, digo, ni oso komunitate zoriontsuan bizi naiz, eta oso jatorra dira, eta inoiz konfunditu badira, eta niretzat zen gutun bat beste baten postontzian sartuz gero, beraiek bueltatzen dute. Eta horri bilin nintzen, eta jolin ez dakitzi izango den, eta gainera, nire postaria, ze hau ere izan zen, hitzein genuen, eta igual akaso kontatu nizuen, izango zu postari fatxita bat, eta klaro, euskarazko argitalpena denez, esango te ala maja, pasando, ez dakigu, kontua da ez, ze, etxean lanagatik askotan egoten naiz, autonomo bezala, ordenagailuan, beste batzutan ensaioetan, baina batzutan hemen, eta errutina bezala postaria jotzen du, eta nik esaten dut, beti erantzuten dut, nor da, eta bereak esaten dut, postaria naiz euskeraz, beraz. Hori ere, ez dakigu. Eta orduan, nengoen, baina misterio, zedaki zergatik ez hitzaizkian ailegatzen aleak. Bueno, orain, ja hasi dira ailegatzen berriro, eta behitxu ze gauza, hau ez dute nik argitu, oraindik. Bueno, bakizu ez ere egin nuen, postit bat jarri nuen, nire buzoian eta jarri nuen alea. Eta esan nuen, postaria ailegatzen denean, mesedez, arren. Eta postaria iritsi zen da jarri zuen beste bat, jakta ez. Bai. Kasi. Ez, baina begira, beste nota bat agertu da, nire alea barruan. Ara? Eta jartzen du, postariarentzat, nik ez dakit nork idatzi duen hau. Zibili naiz pentsatzen ere bizilagunekin, eta esan du, nork daki euskera? Ze nahiko, diaia, nahiko helduak, ni baino helduagoak, esan nahi dut, bai? Euren seme alabek, bai badakite, baina ez diaia hemen bizi eraikinean, eta jartzen du postariarentzat, ESK, igual eskuinean, igual derecha. ZK, ezkerrean, izquierda. Eskerrik asko. Norbaitek, nire bizilagunen batek pentsatzen dut, hau sartu duela, ESK zer? Horrari ditzaten hau, Eskerrik asko beharrean, amaieran behartzuela izan, ezkerrik asko. Ezkerri, ez. Bueno, pues holaxe, eta hori da, gertatu zaidan zerbait, hau ez dut argitu, kapituloka junda, dana holan bapatean kontatu izuet, baina hau izan da, hilabetetako kontua. Momentuz, jasotzen dute nire argitalpena, arpideduna naiz, eta, nire eskubide guztiekin, nik nire alea jasotzen dut. Orduan, Josune, ez dakigu, ohartxo hori nor jarri duen. Ez. Hau misterio zantzitatu. Hau misterio da, baina, igual, koentzitzen baldin badut igogailuan norbaitekin galdetuko diot. Itzegiteagatik esadila izan. Hori da, hoi xilik ez da, bengo julen igogailuan. Ez da komeni. Aizu, Josune, hemen gomendio bat, gaiarekin oso lotuta datorrena. Postcards from Italy. Beirut taldearen kantu hau, benetan ederra eta postari ezari garela, postalak dira, baina oso kantu ederra, Eta oraintxe gure laborategiaren parean, 30 portalean, postaria, timbre joka. Bai, joditu batzuk, eta inork ez dioterik irik edaia gizonariari. Horretxe! Horretxe do marura. Bai, sartu da gure postaria. Hori kontatu zigun, entreizatu genuen postariak, Josune, etxe askotako giltzak bazituela, portalekoak, ez molestatzeko, herri hoi txiki xamarra, Bilabona zizurkien aritzen zen, ez? Bietan uste dut, Bilabona eta zizurkien artean 5.000 biztan lehingo dituzte, Julen? Bien artean akaso. Igual, gehiago? Amasa Bilabonak izango ditu 3.000 bat, ez? Horentxe esango dugu, amasa Bilabona. Badira hoi giltzak, Gero fiziora, guztien giltza baldin batxuzu. Eta zizurkiek beste 2.000 igual.
Ja, zizurkiek zenbat dituen, 2009, denera 8.000 gora bizanle. Akaso bilagunan bakarrik garitzen zen, nik bilaguna zizurkile esan dut, ez nago ziur. Ez dela gurdi bat edo beharko, du giltza guri guztiak eramateko, Esango nuke, bai, eta zizurkil gora eta amasa eta horre baserritatik eta neguan ibili beharra dago, motorrean edo ibiliko da, kaso. Upa daukagu amasan gora xamar bizien lagun Ai, bat, eta elurrak franko botatzen duenean, hantxe 4x4-arekin ere komeriak. Beharko. Bueno, puntu bat, hori postaria baino, ja desagertutako figura hori izango litzateke, ezta? Serenoa. Horrek eramaten zituen lehen giltzak, ezta? Bai, Bueno. Hori garai bateko kontua da. Spiderman derrek erantzun digu 2006koa dela bera, eta 2012an ikusten zuela. Baina nik ikusten nuena, uste dut spin-off berri bat dela, 2008koa edo, hau da, spin-offen bat egon da Patri postariaren. Bai, zenik ikusi dut, 2014 arteko 8 atal izan zituela, marrazki bizidun serie honek, eta 15 minutuko iraupena izaten zuela kapitulo bakoitzak. Eta ni goratzen dut oso aintzinean, baina egia da, ez dakit orain ETV irun edo, berriro botatzen ari diren, ez dakit, baina, atsegina da, niri hau eta Sean Arditxoa, ez dakit zergatik, baina gustatzen zaizkit, dia oso atseginak, olako panpinak, pixka, goxua bezala, eta, ala etzen duten horietakoak, eta historia kotidianoak ere kontatzen dituztenak, eta, Bai. Ados, izue postari giroan gabiltzamen Josune Pelez de Mendizabalekin, gure parean postariak entregatu ditu gutunak, eta guk gure txiri buelta partikularraren azken txampari ere heldu behar diogu. Kontatu, Josune. Bai, ze luzatzen naiz igual gehiegi, ez da, Inigo, beste anekdota bat daukat azkar baten botako dana, streamingen bidez ikusten duzuenak eta ez duzuenak ikusten, zer da, papertxo bat, korreosetik etorritako papertxo bat. Hori multa bat dela dirudi. Horrelako bat ikustenean, beti. Bai, nik esaten dut, nik ez dut erosten ez Amazonen ez inunez, ez dut erosten, internetez. Orduan, ze izan daiteke hau, zuek ondo esan duzue, izuna izan daiteke, Gabonetan ailegatu zaidala, Gabonetako egun batzutan kanpoan egon naiz, bakizue astebete pasatzen denean, arabazoaz korreosera, esate dizute ez dia bueltatu dugu. Bueltatu dugu. Bai, orduan, horri bile naiz, misterio hau ere argitu nahian, jartzen zuen Durangoko udaletxea, eta sanu, Durango noiz egon naiz ni, zuekin egon nintzen Durangon. Bai. Bueno, esan nuen, antzerkia egitera jo nintzen, kotxea eraman nuen, lortu dugu argitzea, bai, izuna da. Kontua da, klaro, udaletxearekin, itzazruta neukan matrikula eta aparkatzeko tokia nuntzen, bai mendutakoa eta hori dana, eta, deskubritu dut pixkat dislexikoa naizela, nire errua izan da, matrikula gaizki emanuelako. Eman beharrean, 45, lehen da bizi emanuen 41, aldatu nituen zenbakiak, eta, atzo Maider Durangoko udaleko kultura sailekoak argitu zidan, eta euren gain hartuko dute, ze, klaro, baimenduta geunden berez, baina nire akatsa izan da, eta hasik, eskerrik asko hau bai da maite duta itzela. Hau argitu dut misterio, eta gainera poltsikoa sano. Eskerrak, baina, nire hankasartzea. So sorry. Ez da gauza makala. Hori da, azkenean pertsona batekin gaia hitz egin da, otako makina batera joan barko bazenu, jai izango zenuke, baina pertsona batekin egin da, jazta, konponduta. Kostatu zait, ze deitu nuen udaletxea, eta klaro, datuen babesagatik eta esanien, hau izan daiteke izuna, eta ezin dizugu esan. Bertaratu behar zara, bertaratu. Araño junto tal, azkenean gastatzen dute, isunean jarri, gazteiztik ara, zertara jugu naiz kontsulta bat egitera, baina lortu dugu argitzea. Eta amaitzeko bikote, ze bestelan amaikak ailegatuko dira, eta beste zer egin batzuk ere badira, ez da, bigarren kafean. Informazioari tarte egin barko diogu, eta oraindik eduki morduare badugu, nogendarrak gurean izango ditugu, gurean izango dugu, edo hitz egingo dugu izena dut, edo tengo nombre mugimenduaren inguruan, baina kontatu, hemen ari gara entzuten, Lier taldearen eramaten kantua. Buzpana zapaltzen, doktore, zaren hori. Ederra,
Bai, egongo gara, bitu, Lier badator ostiralean Gasteiza, Jimi Jazaretora, eta hortxe gozatuko dugu bere musika. Gustatzen zaizuekin hitz egitea aste azkenetan, zen niretzat da azken kolaborazioa astekoa, eta klaro, nolabait nire proposamenak ere botatzen ditut astebururako, kasua, oraintxe bertan entzuten ari garen kontzertu onena, ez da, Gasteizen, ari direla agurtzen, Lier taldekoak, eta, bueno, ara jungo naiz, eta gustatzen zait, ze, karo, zuekin nolabait hitz egiten dudanean asteburua gertuago ikusten dut. Bilatzen ditu alako kontuak, eta nola jaztuztean ikusiko ez bihar ez etzi, basatzen dut. Begira, asteburua, eta klaro, Horixe kontatu Julen izarreran. Aste azkenak baduela asteburua datornaren usaina. Badu Maldagen dituta. Desoreka pixkat maldan berarun zartzen duzunean. Justu hor mendatearen gandorrean zabiltzala. Bai, hala da. Bueno, eta amaitzeko postariaren txiribueltarekin Gasteizen ze gertatu da, azkar batean esango izuet, Guardia Zibilak, de repente asteburua juntzait, Guardia Zibilak Arnedotik Alemaniara zijoan indargabetutako esku granada bat antzeman zuen azaroan, orain jakin dugu, aste honetan Gasteizen jakin dugu, nun eta Jundizeko industrialdean, hemen Gasteizko kanpoaldean, Korreosek bertan gune logistikoa dauka, eta pakete sospetxoso bat ikusi zuten, eta bertan jartzen zuen arropa zela, eta etzen inondik inora arropa, eta esan bezala esku granada bat antzeman zuten. Ez dakizen modelokoa, ez dut haunik ulertzen, eta Ukrainiako gerran erabiltzen duten hoietakoa. Eta orduan, karga leherkaririk ez zeukan, baina momentuz hori izan da pixkat notizia, Korreosarekin lotuta, esan bezala, lehendabiziko bi anekdota eta gero hau, eta pertsonaren identitatea oraindikan ez dute argitara eman. Atena misterioz josita gaur txiribuelta honetan. Beraz, baina behitxu, Alemaniara pakete batean bidaletako granada bat. Biali barra, Korreosetik, granada bat, Alemaniara, Arropa dela jakin. Arropa jarrita, arropa, ez dakit. Bai. Nahiago ditugu postal kolekzionistak, Granada kolekzionistak baino. Bai, aukeran. Eta hor, txiribuelta, jazta gaurkoa, amaitxu dut. Eskerrik asko, Josune, ikertzen jarraituko dugu, eta Granada hori nondik nora zebilen jakiteko aukerarik badugun etorkizunean. Gozatu asteburua, eta Jimi Jazen ostiralean, Lierrek, entzuten ari garen Lierrek, eta Abitaldeak eskainiko duten kontzertu bikoitz horretan, adrenalina eta dinamita mordoa hongo da, gitarra elektrikoen distortzio kilo asko, beraz, gozatzeko aukera baduzue, plana ikaragarri ona ere bada, beraz, hortxe gonbitea. Josune Belez de Mendizabal, zaindu, muixo handi bat. Venga, eskerrik asko bikote, agur. Julen Goikoetxe Arbegozu, zu gorko zagurtu ere egin behar zaitugu, beraz ez dakit bihar, edo etzi, edo astelenean noiz ikusiko dugun elkar, baina zintzu ibili. Berdin. Eta Julen Goikoetxe agurtu bezala, lasai, refortzuak laizer helduko dira, eta hemen bigarren kafera, gu naiz irratiaren estudio zentraletara goaz, egoi belategi lankide agurtu, eta azken orduari leku egitera. Egoi belategi, egunon? Egunon, baita zuei ere, Hego Afrikara joko dugula zuzenean, bertako poliziak Johannesburgoko eraikin batean izandako sutearen ustezko egilea atxilotu duelako. Gogora ekartzea 77 lagun hil zituela abuztuan izandako sute horrek. Tokiko hedabideen arabera 29 urteko susmagarriak aitortu du sutea piztu zuela eraikin barruan egindako hilketa bat ezkutatzen saiatzeko, ustez beste gizon bat ito zuen hilarte, gasolina isuri zuen gorpuaren gainean eta jarraian pospolo batekin su eman zion biktimari atxilotutakoak azaldu duenez. Sutea etxerik gabeko pertsonentzako 5 solairu zituen aterpe publiko batean eman zen gobernu zanpoko erakunde batek kudeatzen zuena. Esandakoa, balantze oso kezkagarria utzi zuela gertakariak 77 lagun zendu baitziren gehienak egoera oso zaurgarrian zeudenak sozialki behintzat. Gasteizera begira ere gaudela eta esatea Gasteizko udalak euren aldarrikapenei entzungo egiten ari diela iritzita, Batubisa udal autobus zerbitzuko enpresa batzordeak greba mugagabea otsailaren 10 aurreratzea erabaki duela, hain zuzen ere, inauteriekin bat eginez arratsaldeko ordubietan abiatuko dute greba mugagabe hori eta bertan behera utzi dute orain arte adostuta zuten lanuzteen egutegia
astean 3 aldiz ematen zena, goizeko 5 goizeko 9 bitarte. Gaurkoan beraz, normaltasunez ibili dira autobusak Gasteizen zehar, baina esandakoa otsailaren 10ean izango dela greba mugagabea. Diote oraindik ere udalak tartea duela benetan negoziatzeari ekiteko. Eta informazio praktikoarenak aipatu behar beti bezala agur esan baino lehenik eta behin gogora ekartzea, atzo bezala asteazken honetan ere nekazariek 63 autobidea blokeatu dutela Baionako sarreran eta gutxienez arratsaldera arte egongo direla bertan. Beste zenbait tokitan, gurpilekin egin dituztela horma txikitxoak barrikada modukoak blokeo hori sendotzeko helburuz. Hegoaldeko errepideetara begiratuz, arazorik ez honetan trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz konexioa bigarren kafeari eta eguerdik 12etan bueltan izango gara informazioaren ariaren bigarren edizioa. Eskerrik asko Egoi Belategi, gu ere aurrera goaz, hementxe bigarren kafean naiz erratian. Txatxa matxalina txuka josan urtian, herriatako fradia zarratu zira, tirikiten. Zenbatetan atea izan zeate etxetik, eta babatan pentsatu ez dute, ez ditut kaskoak hartu, behar ditut, korrekan abil eta tren estaziora bidean bada bazar bat. Edo supermerkatuak itxita zeuden momentuetan, urgentzia zerbait behar denetan, zenbatetan salbatuko zizueten 24 orduz irekita duen dendek. Txikia izan arren izan leike abila, biba elantxobeko tambolitxerua, tirikitena beltza more. Gure auzo eta herrietan asko dira antzerakoak, baina ez diegu bazar edo 24 orduko denda izenez esaten. Bertako dendarien arrazagatik identifikatzen ditugu denda horiek. Erosketa azkarrak egiteko txinora joaten gara, edo pakistanietara, batzuetan paki deitutakoak. Bartzelonan ordea, Brother Barcelonako bi ikaslek, Laia Sánchezek eta Alex Porrasek, izeneko kanpaina iraultzailea abiarazi dute. Gure egunerokotasunean errotuta dauden mikrorrazismoi aurre egiteko asmoz sortutakoa. Herriatako fradia zarratu zira, tirikitena beltza morena, ontza txokolate goiztian honena, tirikitena beltza morena. Gizarte bazterkeriari aurre egin nahi zion Sormeen eskolako proiektu batek inspiratuta, Espainiako gizartean dagoen arazo bat identifikatu zuten. Bazarrei, supermerkatuei edo bestelakoei jabearen arrazaren arabera deitzea. Izena daukat proiektuak arazo honen inguruan kontzientziatzeko eta adierazpen iraingarrien aurrean alternatibak eskaintzeko sortu zen. Itxura fisikoan edo negozio motan oinarritutako nazionalitatearen aurre suposizioei aurre eginez. Ekimena hirian estrategikoki jarritako kartelen bidez gauzatu zen. Bakoitzak izen bat emanez, negozioen jabei errespetuzko terminoak proposatu dizkiete leku horietan aipatzeko. Kanpaina etzen espazio fisikora mugatu. Sortzaileek Instagram kontuen bidez abiarazi baitzuten mezua zabaltzeko eta parte hartzeko sustapena. Egun gutxi barru kontua birala bihurtu zen eta inpaktu esanguratsua sortuz erabiltzaileak kanpaina partekatzera eta babestera motibatu dituzte. Kuriosa da ez, gai honen inguruan askotan hitz egin du gure artean, ez dakit antenan inoiz aritu izan garen, baina nahi burura datozkit anekdota pare bat horrela garrantzitsuak direnak, adibidez nik asko erosten dut mutil marrokiar batek eta berean nahiak etxe ondoan duten arategi batean. Nahiko ezaguna izan zen, honek egin zuelako bere autua ere eta kanpoan dituen barazkiei eta euskerazko izena jarri zizkielako eta jendean artean bazen ez, arabieraz hitz egiten duen pertsona batek eta gaztelera ere badakiena euskeraz gutxi daki baina egin du keinu hori gugana hurbiltzeko. Eta nik
orduztik, arekin, orduztik ez, lehenagotik ere, harreman hona daukat, pandemia giroan lagun egin ginen, hitz egiten genuen, eta xerbak izena du berak, eta nire hormeran bertzara sartzen izenean, salam alikun agurtzen dut, eta arke alikun salan edo egunon, nahi duen bezala, beak ere euskeraz gauza batzuk esaten dizkit, nik ere ezagit asko, baina joaterakoan, nik xukram esaten diot, eta ark eskerrik asko, eta lehengo batean antxe sartu nintzen da, salam alikun da berak alikun salam, edo egunon ez egiz esan zidan, eta ondoan zegoen beste pertsona arabiar bat, eta begiratu zuen, jode, euskaldun hauekin, orain arabiera ere itzeiten alduzu, eta, horre esan zidan, eskortzen da, eta oso giro politia sortzen da bertan, nazionalitate oso ezberdinetako jendeare pilatzen da, batez ere latinoamerikar jatorriko jende desente, ze produktu asko ditu bertakoak, eta ikaragarri ona da, hain errez lortzen ez diren espeziak eta horrelako gauzak lortzeko, eta baita magrebiar desente, eta oso giro politia egoten da bertan, baina bai, berak bere izena jarri zion lekuari xerbak, eta niretzat ere xerbak da, bera ere xerbak da, xerbak bere abizena da, Abdul Fatita bere izena, baina mundu guztiak xerbak deitzen dio, eta lekuak lortu du nolabait, bere izena hartzean naiz eta tarteka, nik ere entzuten dudan, ez, Marrokian anoa, eta, xerbaken ganazuaz, ez? Bai, pixetolako gauzak, eta beste, kasu bat hori itzen dut, Tolosan oso aspaldi garai batean mugimendu migratorio potente bat izan zanez, txinatarrak iritsi ziren Euskal Herriko hainbat tokitara, eta jatetxe txinatarrak jarri zituzten martxan, eta orduan leku guztitan txinoa. Banoa txinora, txinoko janaria, eta olako kontuak, eta hori urtetan, pixkat, ez dakit sustraitu den joera bat izan da, eta duela urte batzuk, jade originalak, lehenengo belaunaldi ura jubilatu egin zen, eta euren alabak hartu zuten pixkat negozioaren kudeak eta Kristinak eta Xiaok, eta 1000 deitu zioten lekuari. Haure kuriosoa da, zen 1000 ez da hitze txinatarra, hitz japoniarra da jauregi esan nahi du. Baina, eurek nahi zuten pixkat txinatar janaritik aratago ere, asiar janariak edo eukizitzakeen leku bat, eta bertan ramen japoniarra dazta dezakezu, ez dakit badaude langostino ravioli batzuk xioiauak, badaude gauza batzuk txinatarrak ez direnak eta japoniarrak direnak, beste gauza batzuk akaso vietnamitak izan daitezke, eta beste herrialde batzutakoak. Eta bain, gogoan dut, Goiuri berak telefono zatera izketan, esan zion, 1000 gaude, esan zion lagun bati. Eta Kristinak esan zion, ez dakizu, ze poza ematen didan, entzuten zaituzte danean leku honi 1000 deitzen. Ze guk nahi genuen, txinora noa hori kendu. Eta bai, orduztik, nik normalean 1000 deitzen diot, baina bereziki saiatzen naiz, hori horrela egiten, gainera orain beste leku bat iriki dute, Koinobo hori izenekoa, eta han sushian espezializatuta daukate, eta mimo hondiz prestatzen dute janaria, baina bai, uste dut hor, ezkarela konturatzen da, eta mikro horregatik da, ez, mikro arrazakeria, ez, hor azpian emozio asko mugitzen direlako, eta imaginario osoak sortzen ditugulako, ez? Noski, eta, aipatu bezala kartelak egin zituzten, orain partekatzen ari garenarekin ikusi dezakezue, kartel berezi pila bat egin dituzte, batzuk oso handiak, beste batzuk txikiagoak dendaren sarreran bertan jartzeko, eta joan dira dendaz denda, bazarrez edo ultramarinoz bakoitzean sartu, eta esplikatzen zertan ari diren, eta denda bakoitzaren sarreran, bertako jabearen izena ageri da. Eta, ikusten dezuten hemen bezala, izena jartzeko tokia dago, eta toki bakoitzen, berak propioki idatzi du bere izena. Orduan, Bartzelonako hainbat dendatan edo tabernatan horrelakoak ikusi daitezke. Ezakit, niri benetan atentzioa ditu zian, badelako oso errotuta daukagun zerbait ez. Ni ere batzutan inkontzienteki aritzen naizelako lagunekin, eta, hori, azkar batean erosteko txinoan erosiko dugu. Edo, txinoan jatera joango gara. Eta batzuetan ezakigu ez da nola izena duten tokiek bilatu arte. Ez, hori da. Eta, hori, karri nahi nuen iniziatiba hau Bartzelonan sortu dena, eta ea pixkanaka gehiago zabaltzen den. Jakiteko modu bat. Eta gero sortzen dira beste, mikroarrazakeria horren atzean,
akats arrazialak, ez? Deitzen diogula pakia, indioa dan pertsona baten dendari, edo deitzen diogula bazar txinatarra latinoamerikarrak diren pertsonei, pertsonak kudeatuta, edo, ez dakit, errotuta daude ja bazar txinatarra deitzen diogu edo zein material pila bat dagoen tokiari eta izan daiteke bertako pertsona batek irekia, latinoamerikar batek edo berdin du nungoa den. Edo pakia deitzeko joera mugikorrentzako tresneria daukan leku bati. Bai. Pertsonari askotan ez da pakistandarra. Ez. Bai. Bintzen nik inguruan dauzkadanak ez dira pakistandarrak. Nik baten bat, baina beste asko ez. Gogoraraziko dizugu mugimendu hau jarraitzeko eta zuen herrietaraino eramateko Instagramen tengo nombre kontua esan dugu, ezta? Bai, horrela izena du bai Instagramen eta esango nuke TikToken ere ari direla pixkanak lanketa egiten. Izena daukat proiektua, hain zuzen ere norberari dagokion bezala deitzeko, horren atzean esan da bezala, badagoelako izeberge handiago bat eta mikroarrazakeria horiek nolabait aldatzea, denon eskutan dagoelako eta bide batez dendek ere eta olako establezimenduek laguntzen bagaituzte lehen aipatu duen bezala, enaiz pakia, ez dakit zer dut izena edo hau dan ere dendarin izena, kasu erresten digute eta gure jabeago eta konsienteago gara egiten ari garen horrekin. Munduari begiratzeko moduak Mikel Urdangarinekin egingo ditu hurrengo minutuak eta aurrera goazen bigarren kafea. Naiz irratian, bigarren kafea. Bizitza hain da zirkulo ireki, hain joan eta etorri, bapatean abendua eta hotz, bapatean galtzamotz eta Glastonbury. 17 maleta oroitzapen soinean esperantza galdu duenari, esan hobe gabiltzara kantari. Guztia edo ezer ez baino, orain eta hemen, norbera baita, bere neurri. Kanpora begira soilik, kafearen bero askuetan. Beraien neurrira harmoniaz beteta eta ohiko duten elegantziarekin kaleratu zuten Nogen taldekoek, azaroan okerrez banago, beraien 3. diskoa, eta gaurkoan ditugu gurean, Ane, Alex eta Markel. Familia eta lagunona, orduan gaur extra konfiantza eukiko dulan tankera hartzen diot. Ongi etorri Nogendarrak eta eskerrik asko, ezer baino lehen gure gonbita onartzeagatik, azkenean hemen zaudete. Ze aldarterekin. Bueno, atxaldeon. Atxaldeon, bai. Oso ondo, egizan oain denboratxo bat pasa deula elkarri ikusi gabe, pozik berriro martxan jartzeko, eta hemendik aurrea datozen sorpresa guztik ilusio hartuta. Epa, sorpresa. Ni ere gaurko elkarrizketa beren esperoan egoen, batez ere disko atera zenean gogoan daukadalako gaur hemen ez dagoen, baina beste taldekiaren jokini, ez dakit, 10 minutuko inkrepada bat bialdu nien horrela, audio formatuan, inkrepada diot zentzubonean, entzulak jakin dezan. Hori da, mitike inkrepada hola zentzunen egiten den inkrepada goxo lehun eta maitagarri hori. Inkrepada nik deitzen diot, norbaitek zerbait kaleratzen duenan, eta taju zentzuten denean, feedback bat, ez, goiti bera, eskertzen da, esango nuke. Eta orduan, hor desahogatu nintzen, eta gaur, galdera berriak prestatzen ere, ibilinez. Bueno, 3 hilabete pasa dira, laizter izango dira, 2 hobeto izan da, 3. diskoa atera zenutenetik. Audio horretanik aipatzen nuen soinu aldetik badaudela ekarpen berriak, gero analizatuko ditugu, baina pixkat joan nahi nuen 3. disko bat, eta berez disko bat jaiotzen denean eukitzen diren sentsazio horietara, eta galdetu nahi nizuen 3. disko hau zer izan den taldea berarentzat oinarrian, ez? Irakurri ditute elkarrizketak, non baden hasiera berri bat, baden buelta bat, zuek nola bizi izan duzue 3. disko honetan zer eskaini nahi zenuten, aurreko bietan etzegoen, emoziotik diot. Soinuak eta gero analizatuko ditugu. Baina Nogen entzat zer izan da 3. diskoa? Bueno, nik uste lehenik eta bain izan dela behar bat, ez guk genekana. Imaginatzen musikari gehienek edo hori izango dutela.
ze guk azkenean hau ez dugu ogibide eta hau egiten dugu gustatzen zaigulako, benetan gustatzen zaigulako, eta hain batean ere behar degulako, ez dakit zer dan lehenago. Orduan, hau bai izan da behar bat, eta haneren itzulerarekin bai sentitzen denuen behar hori. Eta gero hortik aurrera izan da ere, ilusio edo bai, era berri honen ilusio hau nolabait gorpuztearen emaitza, eta era berri honetan ere bai, nik uste formula berriak bilatzeko bide horren hasiera ere bai. Ez genuen errepikatu nahi aurreko bi diskoetan erabilitako formulak, genitun bide berriak eta investigatu, gero iritsiko gara edo eramango gaituzte leku batera edo bestera, edo ez. Baina bai gutxinez partitu nahi genula bide berri horiekin. Orduan, pixkat izan da horren ez dakit nola esan. Eta hola, gehitzeko bezala, irakaskuntza bat bezala izan da nire ustez. Iritsi gara bide batzutara ez genitula ez da ezagutzen, eta ezakit disko bat produzitzea jende esternoarekin, ezakit ematea beste sakontasun bat abestiei, irutu zaigu ezakit zerbait berria guretzat, eta ikasi dugu pilo bat. Eta izan da, behar genuen zerbait, eta hori ere, behar genuen zerbait abesti horiek egitea, eta abesti horiek gorpuztea, baina behar genuen zerbait ere bai, bideak eman digun beste guztia, hasiera batean beharrez genuena, baina, gero behar bihurtu dela. Hori gustatu zaite, bideak ere akaso ematen du, zen hasieran ez, lehenengo diskoak eta kaleratzen ditugunean, gu 1812koa gea, baina noiz baitere kaleratu genituen. Kadizko korten urtean. 1800en jaiotakoak, okrez banago zuen talde bezala lehenengo diska duela 5-6 urte izango zenez. Bideak erakusten du ere, eta nola egiten ditugun gauzak eroz, eta ez nuke esango gusto handiagorekin, baina bai nora goazen pentsatuta ez, hasieran gehiago izaten da ifrentzu bat, dena goraka, eta bideak ere ematen du pixkat perspektiba hori. Eta, nik nabaritzen dut lagun eta fan bezala, diskonek baduela, ez dakit 3.0 den, 2.0 bat, baina baduela zerbait lehen pausotik bezala, ez, entzunenean. Soinua izango da, ziurrenik, zen gaur arte, ez dakit barruko intentziak eta zeintzu diren, baina soinuan bai dago nire ustez, eta inkrepadan hortaz ari nintzen. Nik esan nion, lehenengo gauza jokini izan zen, eta berra dauztaudeten, abertza irutzen zaizuen, diskoa urdinagoa dela. Ez dakit oso ondo urdina definitzen, baina nik urdinagoa dela sentitzen dut. Ez dakit beste diskoetan baino presentzia handiagoa duten teklak izan daitezken. Ez dakit portadak pixka sugestionatu zaitun. Ez, zen portada ez nuen ikusi inkrepatu nituenean. Jokin inkrepatu, baina nabaritu dut, bai, ez dakite harmonian eta dena, eukidezake esplikazioa edo nere perlada bat izan daiteke. Nik uste teklak ez gain iguala, egitan ematen du klitxe bezala, baina ahotsak landu ditugu pilo bat. Bai, hori, harmonia hori izaten nuen, harmonia beti izan da zuen, zea baina hemen, ez dakit harmonia mota diren, nik esan nion, más azul. Hau da, urdina darion ere ustez, beta subjetibidade hori jarri nahi, nuen zuek zer iruditzen zaizuen. Nik uste, izan gala, selektiboagoak bezala, ere bai, adibidez, hori, ahotxetan, ez dugu egin lo típico, de primero de grupo ikituzula bi ahots, eta hirugarrena, kideon keda, beste bat, beste bat, eta igual dituzu 80 ahots ezberdin, egiten duzu akordoi bat gigante, eta esaten duzu, ze ondo, besarkatzen dagoen honek. Igual, produktore bat eukitzeak igual egin digu esatea hau kendu, hau ez egin hola, hau gehiago, hau gustatzen dezu gehiago. Eta egia esan, nik uste indegula harmonia horiek aukeratuagoak egin ditugu, agian. Hori izan da igual... Erabakiak igual ere otzanagoak edo lasaitasuna handiagoarekin hartu, perspektiba gehiagoarekin. Hori eman dezake hemen entzulei argitzeko, askotan musikaz frikeatzen gabiltza, eta jendeak ez dakit baino, nola izan da produktore ezberdinekin lana egitea, ez dakinenarentzat, produktore batekin lan egitea, bada, norberak duen ideiaren barruan, ez dakit kanpoko ikuspegi bat gehitu, negoziatu askotan, onartu, baina pixkat abestiaren sortze prozesuari kanpoko ikuspuntu bat ematea, ez hori nola bizi izan du taldeak, ez da gainera bat izan, ezberdinak izan dira, eta nabari da, diskoan ere bai gainera adi entzuten du. Hiru eta gero bat autoproduzitua. Bai, hori da. Lau ez dela.
Durangon izatez aritu ginen, pixkate, ekoizle anistasunaren inguruan, eta behin lagun bate galdetu zidan, aizu, eta ekoizle bat dagoenean nork hartzen du azken erabakia? Bueno, segun zindan ekoizlea, segun zindan taldea, ez? Negoziazioaren langa hori oso lausoa da, eta batzutan segun ze konfiantza duzun ekoizlearen ere, nahiz da oso konbentzitu da zegoen igual, eman dituzue aurrera erabaki batzuk, eta beste batzuekin gehiago kosta edo... Eta gero, eukiditugun ekoizleak ere oso perfil diferentekoak izan dira. De hecho, ekoizleetako batek Londresetik egin du lan, distantziara egin du lan. Eta dugu berarekin pare bat bideo dei, eta... Bueno, Londresera... Poco más. Londresen egin dugu abesti bat ekoitzi, baino galiziar batekin, eta gero egin dugu nastu abesti bat ere bai, Londreseko gizon batekin. Natibo batekin. Eta horren atzean adibidez ere, kuriosidade, zuek bazen ekiten... egongo zen momentu bat, abesti bilduma bat, ziurrenik batzuk duela urte askokoak izango dira, besteak duela asteterdikoak, baina behin diskoa sortzeko prozesu horretan ez, grabatzeako prozesuan argi zenuten zeini eman produktore zari naiz, edo gehiago izan da, zein eman zein abesti, zeinekin landu zein, bazenekiten zazpi sabore hauek nahi ditugu ez, kantu bakoitzan, edo bai izan da, pixkat bideak Leno Markelek esate zuen bezala eragindu azkenean, zirkel hau izatea, eta bidean zer utzi duzu, atzean zer ez? Batzuk argi gen, eskara. Batzuk argi, beste azbui. Danzain dugu. Azkenen guk, izan da gehienak izan dira bat izan ezik edo, izan dira koprodukzioak beti. Orduan, guk egin dugu lokalean produkzio lan... Gure planteamendu nivel pringau. Bai, baina nahiko garatua. Kontzeptu interesgarria dela, ez? Koprodukzioarena, ze askotan, kanpo produktora hitz egiten denean, badirudi, produktorak abesti hartu eta jantzi egin duela. Eta produktorari izentzaio, jantzi oso bat, eta gero hor egiten ditu aldaketak, ez? Arreglok edo... arreglok igual ez. Arreglok igual komposiziozko gauza dira, musikan, jantzitegean igual arreglo bat izango zena. Ez dakit. Liatzen nahi naiz. De hecho, perfil diferentena esaten una, Nacho Moore, berarik natea genituen Glastonbury galdu duenari eta bendua. Eta Nacho Moore adibidez bai da oso koproduzitu zalea. Osea, berak iten duna da, artistak planteatzen duenari edo, animatu ite zaitu, eta eramate zaitu hortik. Osea, ez du ez du bere identidade oso markatu bat eta abestian zehatzen. Nik uste Nacho dela tipo coach bat bezala. Hori da, es más compañero. Nacho izan da produktore bat, oso erreixa izan dela berekin lanitea, eta beak beti, indola lan bat gutako bat izango balitz bezala, eta eskaini dizkigula gauza, hau dana, zuei ondo iruditzen bali mazaizu, eta gero, bai, esaten zituen igual ez, gauzatzuk argi zeuzkela beak, eta hau hola ingo nuke, baina asko errespetatuz gure esentzia, edo, eta gaina superlagunekin geha, eta irabazi degor beste lagun berri bat, eta gero, Londresetik lan nintzen produktore horrekin, beste harreman mota bat. Bryce Ruibal. Bryceekin. Beste harreman mota bat, baina, beak, ze desberdine dan ebai, ze soinu desberdine lortu deun, ze nola iten dan lan, pentsatzen dut ane bai beak influenzia desberdinak ekiko itula, eta eskaini dizkigu baita beste, eskatzen zizkiguna hotxen, eta sartzea baita aldaketa berezi batzuk ez genitula inoiz landu, eta gero Julenekin ebai, zesangoet, familiakoa dalare bai, eta berekin lanitea supererrixa dela, eta Julenek igual, produktore hauetatik, ideiak argina dauzkena, hola... Bai, edo gutxien zuri proiektatzen du, dauka oso erabakiak oso firme hartzen ditu, eta oso argi ditu, orduan, askotan horrelako produktore batekin ere zaila da ez ikustea berak ikusten duen bezain argi. Eramatzen zaitu oso... Komentzitzen daki, arrazoia izan edo ez, komentzitzen daki. Eta askotan ja, ekoizleren gana jo aurretik, badago taldean lehenago adostasun bat, kantu hau, ekoizlen horren koloreetara edo pixkatera man nahi du, ez? Naiz eta gero gartxotek dion urdin hori egon pixkate zeharka, baina badaude ekoizlearen kolore horiek eta pixkan nabari da, diskoan badaudela, intentzio ezberdinak, eta azkenean hori utzi behar diozu egiten ere ekoizleari, ez? Bestela askotan etzara kanpora joaten, bestela. Hori da. Eta gero argi genekan ere diskoan egin oso eklektikoa izatea eta oso dinamikoa izatea.
Eta hori lortzeko, abestiek badute bakoitzak bere ritmoa, eta... Piskat hortin nindoan, zen ematen du gezurretan nahi nezela, baino ez nuen portadaren kolorea ikusi, hau da, ez naiz portadari begira eta, da piskat norbait zerutik eroritzen egongo balitz, ez nabil gezurretan. Gehiago esaten nuen urdina zen, aipatzen ari zate gainera, aurreko bi diskoetan ni sentitzen nintzen, ez dakit, asko sokartean, asko forest, colors, bai, ez dakit nola esan, berde, marroi... Zeharo sinestesiko zaude, Gaur topenago, mendiko botekin, eta hori irutu zait askoz elementuak... elementu anitzagoak, beraien artean ere nastuta, ez dakit, etereo ogoki, ez da existitzen hitz hori, baina ulertzen diazue, gehiago iruditu zait kantu multzo bat hori, bakoitza da eskeni nahi zenuten bakoitzean mundu txiki berri bat, eta guztiek sortzen dutela, ez dakit, album hori, nik horrela sentituet. Gaur ez dakit ja lehenengo kantua eskatzeko moduan gauden, eno pixkate jarraituko dugu, ezta? Egon gaitezke lehenengo kantua eskatzeko moduan. Bai. Vale. Lasain ebilen, baina egia da, igual badala garaia. Mentxe, erlojuai bira, eta ez zaiten pasatzen, eta gero komerik. Venga, nezuko orkestu, zein izango da joko duzuen lehenengo kantua? Bueno, lehenengo kanta izango da Abendua. Disko hontan igual abesti lasaienetako eta esango melankolikoenetako bat. Berezie guretzako, ze aparte Nachokin lan indeula abesti hontan eta izan ala oso prozesu polita eta magikoa, ez dakit, niretzako pertsonalki esango dut diskoko kutxunenetako badala, eta ordoa. Bazoazte gure set akustikora bidean, eta segituan bertan dauzkagulan ogendarrak, entzungo dugu Abendua. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Nogen eta Abendua, nahi duzuenen. Igande goizara eta jada berandu, nahi duzu nazitze egin dezakegu, ezin da ezer konpondu, ezin da ezer konpondu. Zatitu urtea galdu ditu, eskua jarri hotza gola sentitu, zer ez da itzultzen, ez dakit nola lotu. Itzalak hartu du berriro argia, eta orain ez dago ezer utzi nuen tokian. Gauaren bidaia guztiek, ametxe eta mamuek, beti uzten naute oearen oinetan. Itzalak hartu du berriro argia. Noiz amaituko data nola jakingo du, nun babestuko naiz minik hartuko ez badu, zeri eutxi zenbat aldiz. Hasi naiz alperrik, egunaren amaieran konturatu naiz, agian enuen aldaketarik behar, soilik behar zintudan zu kristalaren bestaldetik ahopeka entzun, urte berririk ez da, urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da, ez da, ez da.
31 hau bukadadila. Momentu batez ez etorri bila. Daitzalak hartu du berriro argia. Orain ezago ezer utzi nuen tokia. Itzalak hartu du berriro argia. Abendua urtearen erdia. Urte berririk ez da. Urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da. Tira abendua entzun da, eta berriro gure entrevista setera datozela jarraitu beharko dugu, oraindik Goiurik sarraskiare prest du, baina... Oraindik ez. Oraindik ez, zanei dut, oraindik itxaron dezakegula sarraskirako, ez da Goiurik. Badakit presak abizarrela gaur, baina tira, uste dute. Bueno, norbaitek lapurtu dielako beste norbaiti gitarra, eta hasi delako hor gitarra jotzen. Orain kulpa izango da nerea Markelen Martinari 3 akorde jodizkio dela. Hori izango da, zure bizitzaren... Purdi estuan bizitzearen arazoa. Hoxe da, bai. Ai, ama. Tira, Markel, Ane eta Alex, aipatu du Gartxotek urdinarena, eta gustatu zait, gida bezala. Nik ez dakit kolore hori, baina behintzat sentsazio horrekin geratzen naiz ulertzen dut, badago zerbait disko honetan, eta hortik tiraka jarraituko dugu ondo badrituzu Gartxot. Ane, zer dago disko honetan? Aipatu ditu Gartxotek melodiak, aipatu dituzu harmoniak, hitzak... Bueno, badago itzulera bat, aipatu lehen Alexek, badago heldutasun bat, ez dakit, gauza asko ere badaude, eta kaso kolor hori ere bada, nogen gaur musika sortzen ari den talde badela, ez? Barkatu, orain bai. Vale. Nik esango nuke disko hau dala itzulera bat, baino birsortze bat bezala. Nogen izaten jarraitzen don talde batek, bueno, pues lanketa bat eta bizipen batzuk kontau nahi zitun talde honek, eta pixkat sortu ditugun abesti hauetatik izan diela 7, aurreko diskotan baino gutxi gore bai, osea da disko motzago bat, eta nik uste dela disko bat nun abesti bakoitzak izaera oso espezifiko badauken, eta landu deun eta maitatu deun horre maitasun berezi batekin. Grabaketan ebai, ez deuin grabaketa bat, bateria guztik batea, bajo guztik batea, gitarra guztik batea, eta abesti guztinakin, ez? Indeu, abesti bat, osorik, forma eman, eta jazta, urrengoa. Osa, zentratu geha asko abesti horrek ze itxura hartuko don, eta kariño asko jarri diogu abesti bakoitzai. Eta hain desberdine bezala da baita soinu aldetik bakoitza, pues nik uste zentratzea hortan importantea dela ez intoxikatzeko beste zeakin, ez? Eta... Bueno, nik esango nuke dela disko bat desberdine, oza, hitze da desberdine, eta nahi urdine baino horie etortze zaiburua. Epa! Hori elektriko bat bezala. Hori elektrikoa, limoi elektriko, limoi. Baino limoia, baino... Bai, gazte xamarra. Bai. Ez, berdetu gabe. Hori. Nik ulertu diot. Osa, brillante eta politxe bezala, baino, bai, limoi pixkat, tira zulako iskata, pixka pika huiten dola. A ver, Keba, urdina, beiratu porta. Gintonik bati ondoen dijoakion limoiaren kolorea ari da dirazten, Ane. Hola, pixka tolestu eta poroetatik ja usaina darion limoi kolore hori. Eta usaiekin gainea, hola imaginatzet. Hemen sinestesia 2.0 ari gane baten. Beste maila baten. Txaso etxera bueltan. Erdibana Toyota zarrean, zenbat aldiz. Ze Gartxot? Hit, hau da. Hit. Uste non aztak erir mate zantzula baina. Ez, hit. Beldurra diotloari, gaua bizi goizean
hasi beste naiz egin. Bai, Gaztomuri goatzen nahi batea zanean, beste inkrepadan bat ere inion baten bati. Ez dakit, eski WhatsAppa peligrosoa, eta ni audio zalea naiz, osea, bakizu, te moia indezuna eta hola ibiltzen naiz. Inkrepada izizuen, inkrepadan orain txarra da? Nere munduan ona da, inkrepar, como, ostra, Ego, biziketan ze ondo ikusi zintu da, no? Zete moia indezuen, no? Inkrepara zen da kretino hitzarekin. Ba, nola esango et orduan. Audioa biali? Kritika, feedbacka, baino... Feedback ona, emozioz betetako audioa. Bueno, nola esango et. Ja, nik izaten, jokin giza, jaso goztun, gartxoten audio bat, hola, labana hortzartean. Dana ona beti. Eta guagoan daukadaina, abesti hau entzurunean, benetan, esan kite mon, idatzi mardiot zeari. Eta erabiliko dut, urrengo galdera egiteko zen, hemengo konbidatu guztiek, eta Goiuri eta Iñigok ere badakite, ni oso ahots zentrista naizela, lehenengo fijatzen naizen gauza zaita jola, saxofoia, o sintea, o ze paneo da, lehenengoa ahotsa nola eta nun dagoen, ez? Eta nogen beti izan da, eta da ere, esango nuke, ahotsa lehenengo lerroan jartzen duen talde bat, maixuki gainera, harmoniak eta hori dena. Asko interesatzen zait, prozesu hori nola egiten dezuen, hau da, normalean melodia nagusi bat du abesti bakoitzak, izan bersea, pretxorusa, ez dakit zer. Nola egiten dezue hain ohiko eta bereizgarri den, ez dakit, harmoniaren lantza hori, eta batez ere, disko honetan ere, aipatu du Elenoanek, nola aurkitzen dezute lekua, zen harmonia bada, gauza eder bat, baino zuk leheno esan dezu ez da ere nola nahi egiteko zerbait, jakin bar da ze zapore eman nun, isildu batez ere, nunez, eta hain bereizgarria den zuen taldean, jakin nahiko nuke nola burutzen dizuen hori. Igual naturalki, ojo, Ez que ezaki, guk ez dugu, ez gea, erez, lehen, gitarra finatzen ez gea, ez daukagu ez oído absoluto, ez olako ezerrik eta ez daukagu, erez, ez gea, musika adituak, nire ustez, orduan egiten dugu, jolasten dugu pixka bat harmoniak sortzea, eta ondo ikusten dugunen, esaten dugu, hola, ondo, ez dakit, hola, ondo... A ber, bai egia da, Markel, zuk bai ekarri ezula igual etxetikan, badakazula harmoniarekiko sensibilidade berezi horik, esi familian, eta zakitzer, eta asko abeste zu, Bueno, abesten dugu, baina dena bezala, familia guztietan. Etxeko maian... Batzu diskutiu beste ez egiten. Ja, familia guztietan ez da besten. Etxeko maian ez gara kapazak harmonia hori egiteko, eta gero hanek badaka berezko doai horrelako jainkotiar bat, eta orduan bien batura... Ja, eske, Alex, tío, segi etxea, Eskerra, Itzik Alexe gola, beso faltako alkezkio bezala, eta... Ni gitarra jote dut da oso guzinao. Etxetako esperientziak beti dira nahiko beren horrian hartzeko modukoak. Nik etxean izan naiz gaizki kantatzen zuena. Eta nire etxean ez da izu zer gaizki kantatzen duten. Barreneko ikuspegi horiek ere pixkat filtroekin. Orduan zuk igual daukezu etxearen nola sentsazio pixka traumatikoat eta zure etxean ere egiten dira harmonia. Sí, beste etxetaz. Nik esan barra daukat, nire etxean guapo dagoen gauza eta aparentemente zerbait pixkat igual lotxagarria dana, igual jundun baitea eta zorionak zuri abestea familia guztik, baina eske harmonizatzen dutenez, denek, orduan sentitzen zera como... Wow. Edo zeina hotxari heldu diezaiok ezu, ez? Baten ongo da. Ematen dizu gogoa zuri abesteko ere, bai, zure zorionak zuri hortan pixkat raroa da, ez? Zorionak neri hori. Zorionak neri, bai, ez? Eta ez dute egiten la tipika zorionak zurin, hasi hemen eta gero, eta jetxi. Badago ez dakit, zorionak zuri abesten ari zeanean, astea goregi. Hauek, ensaiatzeko gehatzea, norbaiten urte betetzea danen. Zorionak beti, zorionak, eta jetxi bera, klasika. Zorratik esan, bez, etxetik handak. Etxean debekatu dago, terzerekin harmonizatzea, ez? Bilatu behar da, laugarrena, seigarrena, zazpigarren bemola hor, eta... Nik uste galderara bueltatuz, bai, eskerrik asko. Importantea dala guk asko gozatzen deula beste, osea, eske dozein tonta, daukeu jota bat, dala nogenen jota, harmonizatzen deula bosta hotxeta, eta da, eski nera metxa da, nola da, Apple Golden Quartet. Golden Apple Quartet. Hori da
olako talde bat sortzea, beraiekin, itean dena hautsakin. Torren, gustatzen zaigu pilo bat, eta orduan, gozatze dugu pilo bat abestitan, guazen, aberra nola galditzen den, abera hautsau, aber beste hautsau. Eta pixkat joku hortan. Nik hortik nebien, eta eske gainera, kanpotik nabari da. Osea, ez nintzen bakarrik ari ondo zuretxea ezagutu dugu, ze motatako animalia daren, no? Oso guapo, Bai. Tarta batekin bizar. Gehiago ari nintzen ere, harmoniaz aparte, ez dakit, kantagarritasuna, eta kantagarritasuna ez du esan nahi itxaskorra edo mitikoa melodia, baizik eta nabari zaizue, zeatela talde bat konposatzen, eta gero abestiei erreparatuz, ez dakit, melodien, oraintxe janek, kantagarritasun hori, ez dakit, disfrute hori, ez dakit, kantagarriak ez diren melodiak existitzen diren, melodia azkenan zehara, baina ulertzen diazu ez, nik nabari dut, ez dakit, bai, ahotsa zentruan jarri nahi duen talde bat, eta gainera, hortaz disfrutatzen duen talde bat ere. Eta horrek, dakarren prozesua ere bai, fan total. Ahotsa zentruan beti. Ez dakit, sarraskira pasa, bigarren abestia, nola goaz, ekipo? Nahi duzuena, bigarren abesti sarraski egingo dugu, azken galderaren bat eta sarraskiarekin amaituko, barkatu. Sarraskia beste galderaren bat eta bigarren abestiarekin amaituko du. Nahi esan bezala. Hau horrela balin bada, sarraskiaren unea iritsi da. Sarraskia tartean letrak aztertzen ditugu eta letren inguruko galderak egiten ditugu. Eta nola diskoak aben zirkel, ez dakit nola esaten den, baina horrela izena duen. A ber, danieraz zirkel. Baina jende honek zirkel esaten du, orduan, beak esaten dutena. Beraiena da, orduan, zirkel. Eta okerrez banago, aben zirkelek esan nahi du isten ez den borobila, ez da? Orduan, ni aritu naiz borobilak egiten zuen abestiekin, eta abestietako kontzeptuekin, eta gauza bitxia topatu dut, lehenengo abestia da 17 abestia, ez? Eta funtzionatzen du intro modura. Orduan, askotan, intro modura funtzionatzen duten abestiek, bagian esateko gutxi daukate, motzagoak direlako, baina kasu honetan, konturatu naiz, eta hau ez dakit nahite egin duzuen, baina 17 abestian aipatzen diren kontzeptu guztiak aipatzen direla beste kantuetan. Hau da, 17tik abiatuta egiten duzula disko osoa. Adibidez, 17 lehioa aipatzen da, eta gero guztia edo ezerrezen ere lehioa aipatzen da. Aipatzen da errazago dirudi urrututik ikusita, eta gero Glastonburyn aipatzen da ez jakiteak zaila erraza bihurtzen du. Dena konektatuta dagoela iruditu zait, lehenengo galdera da, apropos eginda dago edo nahi gabe? Nahi gabe eginda dago. Vale. Baina, bueno, bai, 17, de hecho, han esplikatu, 17 nondi datorren. Ez que pilo gustau zait indezun zea hori zen, guretzako 17 da, bueno, 17 da, melodia txiki bat, talde hontan, sortzaiek eta dakiten apiskat horri buruz eta idazte dituztenak abestik eta dituztenak abesti politxe die, gehienetan bi hau. Jakitetik egitera dago diferentzia. Egiten Eta justo 17 da nik sortu duten melodiatxo bakarra. Eta sortu nun aspaldi 2017. Eta orduan, inoiz ez genuen ezerrin horrekin, eta derrepente diskontan iruditu zitzaigun momentu egoki bat hau berriro ekartzeko eta horrekin hasteko, eta orduan, zuk esan dezun hasiera hori eta konexio hori, nahi gabe indako zerbait da, baina aldi beren gure historia kontatzen duen zerbait da, nahi gabe. Abai da lehenengo letra idatzi zena disko honentako, eta orduan igual, lehenengoa izan da bai izan dana giltzarri gero nahi gabe, baina erabat inkostienteki. Lehenengoagatik hasi naiz, orain azkenengoagatik galdetuko dut, maletarengatik, ez dakit maleta metafora bezala erabiltzen den, edo benetan maleta bat galdu zenuten, eta galdera da, ea maleta hori berreskuratu duzuen. Izan metafora edo izan maleta fisiko bat? Maleta izena, nik onartu bardet, nik negola enkontra maleta jartzeko. Ze gustatzen... Fonetikoki, zure klubeko alaiz. Ze gustatzen izen hori. Deitu barzen beste dugu batean, nire ustez. Bakarri negon. Maletita, igual. Baina... Maleta aleixek erantzun bardu, porque aleixe maleta zan. Bai, true story nola, basada en historia... Bueno, desecho real, igual, hau, más que hecho real. Igual más documental, ¿no? Que basado en hecho real. Bueno, 2000 eta 19ko
iraiaren bukaera eta urriaren hasieran joan ginen Korea eta Japonen egitea alako minibira bat. Eta tartean, lehenengo eguna pasa genitun Tokion, eman genitun 3 kontzertu, eta gero eman genitun beste 2 Seulen. Tokiotik Seulera juteko tarte horretan, maleta galdu nun. Eta ez dut berreskuratu. Ez duzu berreskuratu? Eta orduan, bueno, maleta horri idatzitako abesti bada. Vale, eta galdu duenari kantua da, maleta galdu duenari eskainitako kantua. Ere bai, galdu duenari. Osa, zure buruari abestiak eskaintzen zabil. Zelen esan dugu, beharretik idazten dugu, ez baina galdu duenari, izan daiteke, galdu duenari da, edo zer galdu duenari idatzitako abesti bat. Baina bai da, eta igual da, lehenengotariko abestia ez dena, nola esan, ez gera nagu protagonistak. Ez gauden nagu zentroan. Bai da entzulari eskaintzeko abesti bat, lehenengo aldiz. Esan duzu, galdu duenarik izan daitekela, edo zer galdu duen batentzat, ez? Entzulea identifikatu daiteke, eta pentsatezake, dolu bat norbaiten eriotza bizita, edo izan daiteke, nire mutilagunak utzi egin hau, edo nire betiko txikitako lagunarekin jarremana galdu dut. Zuek, hemen kuriositatea sortze zait, zer sentitzen duzu agian, ez dakit, ez? Idatzi balin baduzu eriotza baten ondorioz, eta gero entzuten duzu jendeak erabiltzen duela kantua beste zerbaiti referentzia egiteko. Zer sentitzen da horrelakoetan? Pixa sentsazioa kantua galdu duzu, ez dela egin zuen aia, edo... Hor dago kontu bat bastante hori pasatzen dela, osea, zeri begira hartu nahi duzulo abestia Alexek idatzi zula bere garaian, jendeak nik uste irakurri duela beste formatean, eta jendeak interpretatu du izango balitz bezala igual rollo bakarrik maitasun romantiko abesti bat balitz bezala, eta nik uste badala maitasun abesti bat, baina ez igualain romantikoa, ez? Bai, hola, baina superpolita, nik justo abesti hori Aitona hil zitzagunean, abesti bat egin nola pixkat azkar, eta bere funeralean, egin genien olako zeremonia bat, eta horra abestu genuen 3 anai arrebek. Ze polita. Eta gerora horri tiraka bihurtu genuen, no genen bigarren diskoko singela. Eta jendeak Markelek esan duena, jendeak pixkat berea egin du, eta eman dio bere historia, baina eske alderantziz, ez daukagu sensazioa, izateko arrazoia galdu duenik, edo abestia lapurtu zaigonik, alderantziz, gurea jarraitzen du, niretzako jarraitzen du, izan behar duena, edo izateko jaio dana, baina, jendeak eman baldin badio bere zea hori, eta zentzu hori, eta bere bizitza pixka bat hobetzeko erabiltze baldin badu, da lo mas. Ez dago arago, ez dago zer. Azkeneko galdera bat egin behar dut, oso ondo ari zarete erantzuten, baina azkeneko galdera honek, ekarri dezake... Onderatu egiten du nota, ez? Azkeneko galdera honen erantzuren arabera, gainditu edo ez gainditu... Ostras, beraz, orain arte izan dira, 3 kontrol puntu terdikoak, eta orain ja 5 puntuko azterketak. Hau da potoloa. Ze Glastonburyn eta abenduan igandeak aipatzen dira, iraieko igande batean, eta gero abenduan igande goiza da, eta jada berandu. Irratsaio honetan, igandeekiko oso iritzi sendoa daukagu, ez dugu esango zein den, eta orduan galdetu nahi genuke... Igual gero bai. Gero bai. Igandeen zaleak zareten ala ez. Baina ez dira igande mota berdina, ez? Ez que igual, bi igande ezberdin guzti, osea, da bi pelikula guzti. Bai. Bi kontura guaben hortan. Glastonburiko igandea, Donostiarrak geranontzako, ke demonios. Donostiarrak Euskal Herri guztikoak, vale. Iraieko igande, lehenengo 2 igandetan bakizu ze gertatzen da, Donostien. Kontxako bandera jokatzen dela. Hori da, orduan, Glastonburiko igandea da Kontxako banderako, festa bitako bati egiten dio referentzia. Eta beste igual, zerbait bolita eta oso zorion txua.
Ze hor ezagutu genuen gure bajista maitea, de hecho ez duguna komentatu, porque Jokin atera da, guiruok ere. Olatz, hemendik shout out Olatz. Gauza esango izet, baina behintzat Olatzek tarteka irratiparetik pasatzen da eta kaso egiten digu. Olatzko hemen egon da zuek, baina gehiagotan. Baina ez dizu ekarri donutxik. Hori ere gaur portatu dira, hemen. Olatz, urrengorako, donutxak, urdai azpiko iberikoa, denetarik onartzen dugu. Zego, Juri? Erantzun egin behar dutela. Zizan behar da. Nik lehenengo igandea erantzun gara. Orduan, lehenengo igande hori, Glastonburykoa da gure Olaztibris maitea ezagutu genunean, 2006ko igande horietako batean. Ez dakit lehenengo estropada o bigarren estropada. Baina hortxe junginan, Markel eta biok esan genion, zuk ez gaituzu ezagutzen gu, baina guk zu bai. Zebiratu genuen Facebooken zintzan, nartzen jotzezun bajoa, ezagitzer, eta te queremos fichar. Ostra, Facebooken, oso 2016, ja. 2016, efectivamente. Baina galdera ez da bietako zei igande nahiago duzuen, galdera da, ea igandeen zaleak zareten ala ez. Baina, erantzun barko dugu... Bakoitzak berea. Bakoitzak berea. Markel, zure txanda, igande zalea zara bai ala ez. Eta nola zara zale? A ber, niri gustatzen zait igandea inor gabe. Osea, gustatzen naiz oso... bakoitza bere pelikula dauka ez, baina nik igandea txaletan ezin dut sozializatu. Astelenetan eukitzen dut normalean lana oso goiz, eta gustatzen zait, gustatzen ezkit igandeak, baina gustatzen zait ordu batetik aurrera bakarrik egotea, eta... Nigande bat. Nigande, hori da, ze polita. Bai, gustatzen ezkit eta, bai. Ane? Nei ez, ni beti izan naiz anti-igande. Ikasten unen Bilbon akordatzen naizala igandea atxaldeko 6 beti eurie, autobuse hartu Bilboa juteko eta zan tristeza absoluta. Eta egia da guain, pixkat gehiago maite ditut, baina ez asko, ze astelenetan orokorren beti lanea jumardet. Batzutan libratzea ditut, segun noiz neten lan eta hola, eta horiek, xarma pixka gehiago duen, baina orokorren igandek diet abenduko igandek dien ere igandek. Piskat melankolikok, piskat olardi triste, ez oso aktibok, eta ez ezki gustatzen. Aleix, hautsi mesedez hau, tio. Hautsi mesedez hau. Ez, niri igandeak ondo, baina piskat Markelen hildotik. Osea, bakizue tipiko itezula egun pasako plan bat edo asteburu pasazoaz edo horrela, igandean ezin de bueltatu gaueko 9:00. Igandean bueltatu behar dut, beranduen ez, tipo atxaldeko 4:00 olako zeroait, pasatzeko nire prozesoa, nire luto prozesoa, etxean, lasai, bakarrik. Vale, Amerika este betera, nahi ditugu Jokin eta Olatz gurekin, bakarrik iganderi buruz hitz egiteko, ea beste nogenen bertsio bat topatzen dugun. Hori bai, nik baneukan etxean egiten genuen, ikustet bastante ideia hona dela. Formula bat, igandea pixkat, zehatzeko, nola esan, ilusio nantiagoak iteko. Eta zan pizza faltzea. Tardun, igandetan pizza faltzea genuen, eta guk indako pizza, tardun zan, igandea da, estamos todos muy jodidos, baina pizza akaba faltzeko. Hor, ekilibrio hori. Goiuri, gainditu dute sarraskia eta zu galdi, marrezu? Gainditu dutela zu, esango duzu. Niri igandean arratsatzeko bostetan... Ojo, ez du inork oraindik suspenditu sarraskia, eta ean nogen darrak izango diren lehenak. Esan dut guk igandei buruzko oso iritzi markatua genuela. Jokin eta Olatzek hau salba ezakitela, espero dugu. Bueno, momentuz gaindituta. Agur, Goiuri. Aio. Eta Gartxot eta biok azken galdera bat, edo bi egingo ditugu, guardiko 12ak nahiko gertu ditugu jada, eta oraindik, uste dut orain joko duzuela, ezta? Bai, laxa. Hori da, bai, zalantzan utzi nauzue, baina uste nuen arazela. Soinu probatan horrekin ari zinaten, eta pentsatu etori izango zela. Gartxot, azken galdera bana? Epa. Bai, beti bezala, galdera zuzen bat baino, pixkate, hausnarketa txiki bat emozionala, eskatzen dut bukaeran. Nabari zaizue, eraberrituta datorren indar baten ilusio hori, gaur hemen Markel erdi mukia daiola dago, baina hala ere, nabari zaio irribarrean. Pixka bukatzeko, zer dator, orain, ez aurten bakarrik, baizik eta talde bezala, pentsatu nahi dut aurtengo kontzertuen datak eta pixkanaka erakusten, ateratzen, joango direla, bidea egiten, aldart aldetik nola zaudete, 2024 honek zer egiten utziko dizue, zer ez, igandetan ez, mesedez, talde bezala nola heldu nahi dio urte honi
Edo zein daukazuen ilusio sorta hori, aurten urteari begira? Daukagu gogo pilo bat erakusteko hainbeste lan eta hainbeste esfortzu eta hainbeste gogorekin egin dugun abentzirken lau, erakusteko jende guztiari, eta daukagu piloago egin dugu estatu bira bat txikia furgonetarekin, gora bera, jun... Etxo, azkeneko aldia, markatu Markel, estatu bira ingenuna. Egia da. Bai. Buenas risas. Eta horrelako beste bat zen bilagoaz, eta orduan, ezakit ilusionatuta, eta nik uste gogo pilo daukagula. Ari geralako deskurtzen ere bai gauza berriak zuzenekoetan, ari gera egiten gauzak beste forma batean, pixka bat, ezakit, nahi genion buelta bat denari. Orduan, ezakit, lehenengo lau kontzertu, ditugu lau kontzertu orain, eta izan dira super ilusionagarriak ne ustez guztiontzat, ari gera ikasten, pilo bat, eta, ezakit, ni oso pozinago. Nik etorkizunera begira erronkatxo bat, eta erronka eta desiotik. Behin jira bukatzen dela, lasaitzen dela, baretzen dela, igande arratsalde bateko argi gutxiko eta aje giroko kontzertu akustiko txobat egin marko zenukete. Egia esan zui gure laborategian hemen entzun da hola akustikoan, ahotsak nola entzuten diren, akustikak, nik uste gartxot hori badela, ez? Nahi duenak garagardoarekin eta nahi duenak pizzarekin edo infusioarekin, baina, bueno, apuntatu hor, proposamen eskaera berezi bezala. Apuntatze gea, Ni oso fan, Guri akustiko txok, bueno, bof. Hori gertatzen bada, igual egun hortan harmonika eraman Irukote benetan plazer bat izan da, eguerdik amabia bueltan dira, eta hemen luzeariko eginateke, baina agurtu bertzaituztegu, baina agurtu aurretik orain entzungo dugu, nik egin du ja spoilerra, zerbait aurkeztu edo kontatu nahi baduzu kantuaren inguruan, jo aurretik, eta bestela, dagokien bezala egingo dugu. Bueno, pues, urrengo kanta orain, abesti hau dao idatzita, bueno, hitzaiten do, antxietatei buruz, pixkat horrek sortzen dizun barne estres horri buruz, kasu hontan abestik hitzaiten do errepide busti baten orein bat aurkitzen dezunen eta horrek ekartze dizun susto horri buruz hitzaiten do, literalki, baina, bakoitzak lehen goiurikin hitzaiten ongean hortan, bakoitzak nola abestie bere egiten duen eta bere historio propioa nola ikusten duen abesti bakoitzan, espero dugu abesti honek norbaiti lagundu izana, eta, zuentzako. Markel, Ane, Aleix, mila esker, eta zoazte bagure zeta akustikora, eta nahi duzen arte. Mila esker zui. Eta agurtu horretik noski entzun behar dugu orain, nahi duzuenean, nogendarrak hemen, zui entzule bihar goizeko 10 eta 5 hemen izango gara, plazer baduzue, bigarren kafean naiz irratian orain, gozatu nogendarrekin eta eskerrik asko berriro. Zer naiz ni, zenbat min, errepideko oreinalez, nola bizi, nola hil, nola lortu erregabe, lurra bustida euririk egin gabe, azkar egin noa eta azkarrago joan nahi de, beti izango dagoiz, eta orain, esan ondagoen minuton non egia merezi badu ez egin bihar, horitzen naiz errepidearen erdia. Nolaztu orain ilunean zure begia. Horitzen naiz errepidearen erdia. Zer naiz ni, zebat mi, errepideko oreinalez, nola bizi, nola hil, nola lortu erregabe,
busti da euririk egin gabe, azkar egin noa eta azkarrago joan nahi de, beti izango da goiz, eta Esan non dagoen minatan dagoen egia merezi badu ez egin diat hortzen naiz errepidearen erdia. Esan non dagoen minatan dagoen egia merezi badu ez egin diat hortzen naiz errepidearen erdia. Hortzen naiz errepidearen erdian. Keep calm and bigarren kafea.